Zuzena gaude. Beno, hasiko gara. <laughs> Egun on guztioi, ongi etorriak Jokotekniako hirugarren edizio honetara. Gutxi batzuk bildu gara gaur Bilboko Euskararen etxean, justo antolatzaileak eta hizlari gutxi batzuk, ez hizlari guztiak. Gainontzekoak etxetik ari zarete streaming bidez jardunaldi hauek jarraitzen, eta espero dugu konexioa, arazorik ez egotea eta dena ondo joatea. Gamer Auntzi elkarteak antolatzaile gisa eskerrak eman nahi dizkiogu Aske Fundazioari eta Bizkaiako Kultura eta Euskara Sailei. Jardunaldiak hasi baino lehen Lorea Bilbao Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara Kultura eta Kirol Diputatuak mezu bat dauka guretzat, eta ondoren Jurdana Akasusok Azkue Fundazioko zuzendariak izango du hitz egiteko tartea eta aurkezpen honekin jarraitzeko momentua. Bueno, bideoa <laughs> itxaroten dugun bitartean. Listo. Lorea Bilbao. Bueno, arazo tekniko txikitxoak ditugu. Bueno, bitartean, etxean online jarraitzen ari zaretenontzat mezu bat dugu ere. Eskertuko genuke gure hizlarientzat dituzuen galderak YouTube edo Twitcheko txatetan idaztea. Eta gu adi egongo gara eta hitzaldi bakoitza amaitutakoan, galdera horiek hizlariari adieraziko dizkiogu. Prest gaude? Bo, bitartean agian Jurdana hartuko duzu zuk hitza. Bueno, nik labur-labur, eskertu nahi nuen, egitasmoa edo jardunaldi hau antolatzeko lanean, aritu garen guztioi, bai Gamerauntziari, bai Bizkaiko Foru Aldundiari eta Azkue Fundazioko lankideei. Eta azpimarratu nahi dudana da, jardunaldi hau elkarlanaren fruitua dela, dagoeneko hirugarren urtez, antolatzeko, erronka hartu dugula, eta espero dugula, egitasmo hau, datozen urteetan egonkortzea eta izatea, euskaraz bideojokoen, arloan, ikertzeko, sakontzeko eta egunean egunean sortzen diren erronka eta proiektuen, erakusleiho izan daiten. Besterik ez, disfrutatzea jardunaldia eta gaur entzungo ditugun, kontu guztiak, guztiontzako aberasgarri izatea espero dut. Eta nire aldetik besterik ez, orain, Lorea Bilbaoren hitzak entzungo ditugu. Helburu nagusitariko bat, Bizkaiko Foru Aldundiaren helburu nagusitariko bat dala, euskararentzat gero eta toki gehiago irabaztea gizartearen esparru guzti guztietan. Momentu honetan, Euskaraldia ariketa sozialean parte hartzen ari garen honetan esaten den moduan, euskara gehiago, gehiagotan eta gehiagorekin. Beraz, horixe da gure gizartearentzat nahiko geunkena eta zentzu horretan ari gara baita ere, gaurko jardunaldi hau bultzatu eta antolatzen urtez urte. Bizkaian badira gainera bideo-jokoen inguruan hainbat enpresa, formazio zentro eta zaletasuna dauan jentea ere. Eta beraz, ezinbestekotzat jotzen dugu zelan ez, hor ere euskara presente egotea. Eta hor ere euskara presente egotea dinot, gertatzen jakuna dalako mundu hori, gehien bat erdalduna dugula. Ingelesez edota gazteleraz,. aritzen dana nagusiki. Eta hor ere euskararentzat guk geure txokotxoa nahi dugu eta euskara normaltasunez aritzea baita ere bideo-jokoen mundu hortan. Bideo-jokoez mintzatuko dozue jardunaldi honetan, ikuspegi desberdinak plazaratuko dira, bai sektoreko profesionalena, animazio eta lokalizazio arloetara edo lanetara hurbilduko zaituena, baita ere ikertzaileek dauken ikuspegia, hizkuntza gutxituak daukien aukerei buruz bideo jokoen mundu honetan, eta zelan ez, baita ere, eta oso inportantea dana, bideo jokogintza mundurako prestatzen ari diren ikasleen ahotsak be ezagutuko dugu, entzungo dugu, esperientzia eta espektatibak zeintzuk dabezan jakiteko eta aurrera begira ere, garatu beharko litzatekeen lan ildoei aurre egiteko. Garatzaileak, ikertzaileak, zaleak, guztiok bat egingo duzue topaketa honetan. Jokoteknia, naturaltasunez, euskaraz, bideo-jokoen munduaz aritzeko jaiotako ekimena da. Disfrutau beraz jardunaldi honetaz, hausnartu, aztertu eta gozatu euskaraz. Jardunaldia behintzat euskaraz izango da eta espero daigun jardunaldi honek bide emotea euskara gero eta presenteago egoteko bideo-jokoen mundu honetan ere. Eskerrik asko guzti guztioi zuen ekarpenagatik eta ondo izan eta gozatu eguna. Lorea Bilbauk oso ondo azaldu ditu gaurko egunean izango ditugun edukiak. Berriro gogoratuko diot, YouTube eta Twitch bitartez jarraitzen ari zareten guztioi. Mesedez, gure hizlarientzat galderak badituzue, idatzi txatean eta guk planteatuko dizkiegu galdera horiek. Beraz, prest gaude bideo-jokoei buruz aritzeko eta Jokoteknia 2020ko edizioari hasiera emateko. Eskerrik asko, Jurdana. Eskerrik asko eta animo egunarekin. Hasteko, Julen, mahaira gonbidatzen zaitut. Bai, ordenagailuan. Gure lehenengo hizlaria Julen Urrutia da, DigiPen Institute of Technologyn graduatu zen 2013garren urtean. Gaur egun pertsonaia diseinatzailea da Axis Studiosen, eta beraz animazioan jarduten du. Bideojoko zinema eta telebistarako sortu ditu animazioak, eta besteak beste Heart and Slash bideojoko indian ere parte hartu du. Bideojokoen animazioari buruz arituko da orain, eta konkretuki hiru dimentsiotako pertsonaien diseinuari buruz arituko da. Beraz, Julen, zurea da mahaia, nahi duzunean hasi zaitezke Bai, barkatu. Bai. Ja. Bueno, ni Julen Urrutia naz, Gernikarra naz, eta ikusten duzuenez, PowerPointen esperto bat naz. Eta, bueno, ia, hau berantza da, ezta? Vale. Ia, zoom apurtxo bat egingo dut itxaron, eh? Ah, holantxe, bale. Bueno, hemen, apurtxo bat egingo dut berba lehenengo nire ibilbideari buruz, eta gero, arituko naz apur bat, ja nire lanari buruz. Neu, txikitxotatik marrazkiz egiten ibili izen naz, bai, neu eta nire anaize beti ibili izen gara komikizik egiten, personajik diseinetan, eta, bueno, historizek sortzen, ezta? Eta urtiegaz, hasi ginen sartzen apurtxo bat, munduen, osea, jokuen munduen, pelikula munduen, baina, claro, momentuz, kontsumidoren moduen. Eta, bueno, akordatzen naz, bueno, hasi ginen ikusten, fikziozko pelikulak, animaziozko pelikulak, fantasia, eta, da, bueno, ikusten genuen, geuri, marrazkiz egiten genduzenien, holako gauzek gustatzen jakuzela. Da, akordatzen naz, egun baten, geure anai nagusiek ekarri ban etxera El Señor de los Anillosen liburu bat. Da liburu horrek ekartzen bazen, pelikulak, dauzen, diseinu guztizek eta personaje guztizek, zelan, egiten biezen pilo bat bertxino, eta bueno, direktorak elegi duten ban bat, edo bestie. Eta, claro, ikusi gendun hor, jo, mundu bat dauela, jentiek horretaz egiten dabela bier, eta hor, geuri gustatzen jakuzn Geuse bat, osea, geuse batez bizi ahalko ginela, ezta? Eta, bueno, ba, urtik pase ziren, eta ja karrera bat hartu behar gendunien, ezetu gendun the European Institute of Technology. Ikusi dut hemen ikasle batzuk etorri diela, eta, bueno, eurek konteko dabe hobeto DigiPeneri buruz asuntoa zelan doan, baina bai gureko nuke apur bat konteu neuretzako ze izen zan, ezta? Neu sartu nintzenien karreran, ja jakin naben marrazkizek eitzen, baina bertan karreran ikasi naben parte teorikoa asko be, bueno, parte teoriko oso importanti, ezta? Konposizioan teoria, argizen teoria, kolorien teoria, eta hori izan zen lehenengo urtie, base tradizional batzuk ikasi genduzen, eta claro, nik marrazkizek eitzen ibili zen nintzen bizi guztize, baina horrek kontzeptuek ezagutziek, ba, niretzako mejoria oso handia izan zen, ezta? Eta gero hurrengo 3 urtietan, 4 urteko karrera bada, hurrengo 3 urtietan, geuk ikasi gendun ja apur bat, 3D modelizazioa sartzen, ezta? Eta, bueno, ba, gaur egun hori da nire lana. Karrera amaitu gendunien, 2014en sartu ginen Hack and Slash jokuen. Eta, bueno, hau da joku indie bat, urten zan, Steamerako, eta berandu urten zan PlayStation 4erako eta Nintendo Switcherako. Eta, bueno, ikusten duzuenez, ez da holako bideojoku alucinante bat, baina guretzako oso garrantzitsua izan zan, ze, izan ginen 6 pertsonako ekipo txikitxu bat, eta orduen horrek gure eban esan, geu 3 artista ginen, eta egin behar gendun danetarik. Egin behar genduzen personajeen animazioak, egin behar genduzen, personajeen diseinuek, eta, personajeen modeloak, inguru giroak sortu behar genduzen be bai 3D-en, eta gainera, hain, ekipo txikixea izen da esan egon, pertsona bat bakarrik, jokuen diseinua sortzen, ezta? Ordu baten behar genduen danon artean. Orduen geuk animazioa sortzen genduenien, jokuen, diseinuan parte hartzen egoten ginen be bai. Adibidez, zuk zeure protagonisti badekozun, atake bat eitzen, eta atake horrek X frame badeko zen, zeuk ja deziduten zabiz, atake horren estadistikak zeintzuk izango diren, ezta? Eta, eszenarioak edo inguru guztiak sortzen duzu zenien, ba kasu berdine da. Azkenien zeu zabiz, artie sortzen zauzela, be bai zabiz, jokue sortzen, ezta? Orduen geuretzako hau, esperientzia oso politxa izen zan. Eta, bueno, ganera unibertsitatetik urten eta Steamerako joku baten sartzie, ba, bueno, geuretzako oso aberazgarria izen zan. Hurrengo urtien, 2015en sartu ginen Davalor Salud deitzen den enpresa baten. Hau da Iruñako enpresa bat, eta, bueno, enpresa hau izetez ez da bideojokuen enpresa bat, izen zan, bueno, bideojoko bat, osasunera bideratute. Kasu honetan, eurek ziren optometria enpresa bat. Sortu bien holako makina batelakoa, non zeu jesarten zinen, eta holako kasko bat bajatzen zan zeure ganera, eta gafa batzun bitartez ikusten zendun realidade virtualien, ba, bueno, geuk sortzen genuen, hori kontenido digitala, ezta? Eta makina horrek, ba, hartzen bazen medida batzuk, eta, bueno, medida optometriko batzuk, eta diagnostiko bat eitzen ban zeure biztie zelan dauen, eta, bueno, zelan mejore, eta hola. Ze hori dana manejetan zendun, jokue manejetan zendun, begixegaz. Eta, bueno, ba, hemen barriro be ekipo txikitxo bat izen ginen, eta eduki gendun libertade asko, igual eitzen gendun joku bat sorgineri buruz, eta igual eitzen gendun joku bat, bai hemen ikusten da moduen holako robot gigantiari buruz, ezta? Libertade asko eduki gendun, hemen barriro be animazioak eitzen genduzen, modeloak eitzen genduzen, diseinuak eitzen genduzen, baina, ekipo txiki bat zalez, sentiduten gendun ez ginela egon, profesionalmente asko hazten, ezta? Eta orduen, nik eta nire anaixek itxi gendun, enpresa hau 2016en, ba, ja enpresa handi baten sartzeko. Orduen itxi gendun eta, zentratu ginen gure portfolioa sortzen. Eta urte horretan, kontaktu duzkuen Axis Studiosek. Ontxe momentuen, eurentzako nau biherrien onino. Eta, bueno, Axis Studios da, Animaziozko enpresa bat, eskoziarra, eta egiten dabez gehien bat jokuentzako trailerratan eta egoten diren zinematiketako animazio kortoak. Hemen ikusten duzuez, adibidez, Destiny bigarren parteko imagen batzuk ekarri dutezela. Bueno, honek dire neu egon nazen proiektuek, beste batzutan egon naz be bai, baina honek sartu dutez hemen. Eta berak enpresiek egiten deu lan beste pilo bat enpresantzako. Ba, adibidez, hemen ikusten duzue Bungie Microsoftena dela Destiny, adibidez Netflixentzako Love, Death and Robotsen kapitulo bat egin gendun, hor behien daue bai Happy, Netflix eta Amazonen bideoentzako egin gendune, Heroes of the Stormen, Blizzardentzako egin gendune be bai, eta, bueno, da beste batzuk, ezta? Eta, bueno, Axisen gero konteko dut, apur bet zein dan nire lana, baina gure nabena esan da, hori, hor dabela merkatu bat, non, jokuen enpresak eskatzen dabe, beste enpresa batzuri eitzeko, ba, euren animazioak, batzutan joku barruko animazioak, eta beste batzutan, eskatzen dazkue eitzeko, ba, trailer bat, eurek sortu ezin daben trailer bat. Beste enpresa batzuk dauz, adibidez DICKYPictures, Unity Image, Blur Studios, eta ni egonaz, Axisez aparte, egonaz beste enpresa pare baten. Egonaz Feed Me Lighten, holako enpresa txikitxu bat da, anuntzioetan eta sartzen dire gisa, publizitateko gauzetan, eta egonaz adibidez Blur Studiosen, da Blur Studios da, nik uste dut, lehenengo enpresia hasi zana honek zinematikak egiten, eta da, momentu honetan nik uste dut onino, enpresa handixena dala. Eta, gure dut hau erabili ejemplo moduen berba hitzeko apur bat, lan pertsonala eta profesionalari buruz. Ze, hemen ikusten duzuez honek, hiru imagenak, ezta? Baina ezin duzu jakin hortik nik neuk zer egin duten. Ez baduzuen irakurten, ba, deskripzio bat nire portfolioan ipintzen dutena. Adibidez, goiko imagenan, bi personajetariko, ba, erdiko neskie eta urdinez doan neskie, hori da League of Legendseko zinematika bat, ba, horretan bizitan nik, parte hartu naben, baina adibidez beko imagen honetan bakarrik, egon nintzen astebete eta egin naben atzeko tipoan guadañie, edo bestie da Call of Duty, eta Call of Duty horretan egon nintzen, 3 egun eta bakarrik egin naben hor behien agertzen dan tasatsue, katilue. Orduen, claro, niretzako oso garrantzitsua da nire portfolioan nire lan pertsonala sartzie, ze recruiter batek enpresa baten ikusten dabenien hor aldeu ikusi nire gaitasuna, ezta? Orduen ekarri dut ez hona, bi D, lan batzuk eta hiru D lan batzuk, eta, bueno, niretzako, bi D marrazkizek eta itxi honino, oso garrantzitsua da, ni honegaz hasi nintzen, eta da niretzako nino hobi moduen, hartzen dut marrazkizek itxie, eta nire ustez oso aberasgarria da edozein artistantzako jarraitzie beti, arkatz bategaz edo aunque sea marrazkizek eitzen. Eta hemen, ba, ekarri dut be bai, hiru D proiektu batzuk, eta hau da gure nabena esan lehen, recruiter batek ikusten baduen hau enpresa batetik, hemen ja erakusten nabil ni neu zer nazen kapaz eitzeko. Adibidez, ba, hemen erakusten dutena da, modeloak eitzeko gai nazela, testurak eitzeko gai nazela, eta, ba, personajieri argize eta integretako gai nazela, ezta? Ah, bueno, hemen gauza batzuk agertu behar ziren hor, baina ez dira agertzen, así que, bueno, konta egingo dut apurtxo bat. Bueno, hemen nik espliketan izen dutena da, produkzio bateko, workflow edo pipeline esaten jakona, da, bueno, da prozesue, basikamente, ezta? Eta, bueno, nire ejemploa da, Axisen eitzen dugune. Axisen animazio korto bat eitzen dugunien, hasten gara, ideia batetik, normalmente igual, klientiek emoten dozku gidoie, edo beste batzutan Axisek berak sortzen dugu, eta, hortik Zabaltzen dire bi arrama, ezta? Bat da storyboarda. Storyboarda, ez badakizuen zer dan, storyboarda izaten da, bueno, bineta sekuentzia bat, eta bineta sekuentzia horretan kontetan da zeure korto guztize, ezta? Egiten duzu, pentsetan, ba, zeure kamarak zeintzuk izango diren, nondik nora pasako diren personajiek, eta abar. Eta bitartien, gidoi horiek kontuen hartunde, hasten die be bai, concept artist edo, diseinadorak, ba, personajien diseinuek eitzen, animazioak ez, fondoan diseinuak eitzen edo personajien objektuen, diseinuak eitzen. Storyboarda amaitzen danien sortzen da animatika bat. Animatika hau da, storyboard hau ipintzen da, holako denbora baten, ezta? Ba, adibidez, kortoak badeko zen 5 minutu, ba, storyboarda izango da 5 minutu, eta saiatzen zara, zeure kamera bakotxa, ba, be bai sartzen zenbat segundu edukiko dabezen plano bakotxak, eta abar, ezta? Orduan zuk ja hor ikusten duzu zelako formie dekon zeure kortoak. Eta ba, ja ekipo guztientzako oinarri badekozu. Bitartien geuk, concept artisten modeloak hartzen duguz, osea, bueno, diseinuak hartzen duguz eta hasten gara geuk geure modeloak eitzen. Modelo honek pasatzen jaki ez hurrengo departamentuari eta sortuko dabez, bueno, artikulazioak, eskeleto bat emoten dotzie, eta horregaz ja paseko ginen animazioa eitzera, ezta? Eta, animazioa ja, amaitute dauenien, orduen, joango ginen LRC deitzen dan, departamentura, da departamentu hau da LRC nahi deu esan Lighting, Rendering and Compositing, eta honek eitzen dabena da animazio honek, hartu, ba, iluminazioa eta emon, eta azkenengo renderrak ataraten deuz, ja korto honen resultau, amaierako resultaue emoteko, ezta? Orduen, nik, profesional moduen eitzen dut bier, arte kontzeptualien batzuetan eta gehienetan, modeloak eta eitzen. Orduen eingo dut berba apur bat, horreri buruz. Bueno, zeuk, adibidez, kasu honetan nire ejemplo bat ekarri dut, eta kontzept bat eitzen dozunien, personaje baten kontzept bat eitzen dozunien, zeuk dekozuz helburu batzuk, da batzutan, oso klaru egoten dire, direktorak emoten dotzuz instrukzio oso klaruek, da beste batzutan dekozu onino esplorazio pilo bat egin behar duzule, ezta? Eta adibidez, bueno, nik hemen, neure buruari ipini notzo zen, honek helburuek. Gure naben personaje bat estilizatu izetie, gure naben, holako gizon handi eta indartsu bat izetie, eta eukitzie apur bat, ba, vikingo itxurie edo, ezta? Eta gero nire referentziak zeintzuk ziren, ipini esan hemen. Ba, DreamWorks Pixar, eta batez be How to Train Your Dragon edo Cómo entrenar a tu Dragon, DreamWorksen pelikulie. Orduen nire lehenengo pasue izaten da, hau, bai animaziorako zein jokuetarako personajiek sortzen dugu zenien, izaten da, siluetak sortzie. Egiten dugu siluetak, ze silueta batek ematen dutzu oso arin zeure personajiek, planoan edukiko daben presentziz, ezta? Animazioan eta da jokuetan oso importantie da zeure personajien siluetie zein dan, finko eukitzie, ezta? Eta, ba, kasu honetan, egin naben esplorazioa, ba, kontuten eukin je, gure nabela holako tipo indartsu bat, eta proben nabezen hanka finauak edo beso finauak, eta geratu nintzen kasu honetan, jota azkenengoagaz, ezta? Importanti da kontzepta egiten duzunien, be, ipintzien numeruak edo letrak, ze holan, claro, hemen dekoguz 10, baina igual dekozuz 50, ezta? Eta, ba, direktora ez ibiltzeko esaten gure dut, bigarrena, laugarren filan ezkerretik hasitzen. Ez, ipini behar dozuz, numeroak edo letrak, ba, oso errez identifiketako. Ja, silueta hori dekogunien, hasten gara ja detailleen sartzen apur bat. Ba, hurrengo detaile, nik importantzia emoten zatena izaten da arpeize, ze azkenien zeure personajien personalidade guztixe izango da, bueno, arpeitik urtengo da, ezta? Eta, bueno, kasu honetan egin nabezen prueba batzuk, eta oso arin heldu nintzen gustatzen jaten resultado batera, eta, bueno, egin naben dibujoa, ba, gero siluetiagaz apur bat, ba, horren, gorputzen proportzio generalak ikusteko. Hori dekogunien, hasten gara variazioak sortzen. Hemen, lehen komentatu duten moduen, ideia oso klaru bat badekozun, igual variazio gitxiago egin behar dozuz, edo, aunque sea variazio horrek asko be zarratuagoak izango dire, ezta? Beti ibiliko zara esplorazio askoz be zehatzago bat eitzen. Nire kasuen, ez naben eduki oso klaru, bakarrik jakin naben gure nabela zeu zer apur bat mediebala edo. Orduen, egin nabezen variazio pilo bat, eta ikusten duzue, adibidez, azkenengo orrialdien, ja, zeu zertara hurbiltzen hasten nazela eta euren artien, antzekotasun gisa dekiela. Gero hurrengo pausue, izango zan kolorie sartzie, eta nire kasuen, jakin naben adibidez ez nabezela gure kolore bizixek personaje honetan, baina, ez naben jakin ze kolore gure naben. Eta hemen, barriro ikusten da zelan lehenengo orrialdien, hor ibili nintzen kolore desberdina probetan, da, urdin, elegidu naben, eta bigarren orrialdien ikusten dugu, ja, urdin horren gainien probak eitzen dutezela. Hurrengo pasua, niretzako oso garrantzitsua da, funtzionaltasunen. Nik, 3D modeloak egiten dut badakit, kontzept baten geuretzako oso garrantzitsua dela, geuk ulertzie pieza guztiek zelan egon behar diren sortute, ezta? Ze azkenien zuk 3D zeu zer egiten duzunien da eskultura bat sortzie lez, jakinen behar duzu pieza guztiek zelan enkajeko daben. Orduan, kasu honetan, egin naben, esplorazio bat ikusteko, kapaz kapa zelan jantziko zan personaje hau eta zelan, bere pieza guztiek zelan joango ziren bata bestien gainien. Eta, hemen, sortu nabezen, personaje honen armak, kasu honetan, imaginetan naben ehiztari batelakoa edo zala, eta, ibili nintzen, lantzan esplorazioak eitzen, da azkenien geratu nintzen holako ezpata bategaz, arku batin bihurtzen dana edo. Eta hau da azkenien zeuk, gitxi gora behera entregako zendune concept artist moduen. Bihar dozu, modeladorantzako, bista batzuk emon, gutxienez bi, eta, detaile funtzional batzuk, erakutsi zelan izango diren, berak jakiteko zelan, modelo bihar badabezen, eta gero, oso ondo egoten da, badeko zuzen, arpeixen espresio batzuk, edo gorputzen holako postura ezberdinek eta ikustako apur bat personaje horren personalitatea eta hori trasladetako gero eurek, modelora. Hau izango zan, ja, modeloa, ezta? Modeloa oso komplikaue da lez, pieza asko eta detaile asko dekoz, nik esplikeko dut bakarrik pieza baten sorreria. Pieza hori izango zan, sorbalda honetan dekon hori narruzko hombrerie. Orduen, modelo bat egiten duzunien, azken finien, zu zabizena egiten da poligonoak bata bestien alboan ipintzen, forma batzuk sortzeko. Poligono bat da, lau aldeko azalera bat, da hor ikusten duzu ez zelan, poligona dekotezen ipinle holan, forma bategaz, eta forma horrek sortzen dugu, hombrera hau, ezta? Eta horreni detaile emoten dutzagu, eta hurrengo fasia izango zan teksturak hastia. Teksturak, ez dira bakarrik kolorie emotie. Testuratan decididuten dozu, adibidez, material baten brilloa, eta apur bat, material horreri histori bat emoten dutzazu, ezta? Adibidez, hor ikusten duzue, zelan kapaka, kapaka noan, zikinkeria apur bat sartzen, imperfekzioak ipintzen, eta, azken finean, zuk horregaz ikusten duzu, objektu hori barrize badan, edo erabili badan, edo ez dakit, aretzatik ibili badan, edo eurize jauzi badakon gainien, ezta? Hori dana zuk ipini behar duzu testuratan. Orduen, apur bat, histori bat, zabiz kontetan horregaz. Hurrengo fasie izango zan shading. Kasu honetan shading oso sinplie da. Shading geuk esaten dutzagu zelan argizek interaktuetan daben, superfizie bategaz. Orduen, kasu honetan oso sinplie da, hemen, argizek oso normal interaktuetan deu, baina badekoguz beste pieza batzuk, adibidez azala edo kristala, eta horretan argizek konportamentu espezial bat dekoz, sartzen da, eta, refrakzio bat sortzen da, eta horrek gauze guztiek, geuk Imito egin behar doguz ordenadore barruen shading egiten dugunien. Eta hau izango zan azkenengo pasoetariko bat, grooming deitzen jakona, da, basikamente da ulila eitxie personajiari. Eta, bueno, hemen be barriro, ez da bardine uliek itxie bitxar batentzako edo, arpeixen, azalien dekoguzen ule txikitxuek edo animali baten, honek dekon kasuen, ba, animali baten ulie eitxie, ezta? Horre, materiala egin behar dugu diferente eta bera ulie be bai, ba, propiedade diferentiagaz. Eta, bueno, hemen ja da ikusteko zeuek apur bat, bera modeloa zelakoa dan, eta zelakoa da modeloa, ba, uliegaz, testurak eta shadingegaz. Da hemen ekarri dut ez, render batzuk apur bat ikusteko, zelakoa dan, ba, hori personajien detaile eta, ezta? Eta hau da geuk, lanien entregiko gendune. Ez dutela zeuki adinako personajegaz ejemplo hau, ba, beste personaje bat ekarri dut, mundu guztiek ezatzen duzuena. Eta basikamente geuk entregetan dugune da personajien bistak, holako argi neutro baten. Geure direktorak eta jefiek ikusteko ondo, detaile guztiek eta, eukitzeko bista guztiek klaru, eurek feedbacka emoteko eta, ba, bueno, korrekzioak eta eitzeko. Eta hau izango zan, ja LRC, animazioa eta gero, ba, ikusten duzuenez, eurek, argizegaz eta laguntzen dabe pilo bat historize kontetan, ezta? Ez da bardina lehengo iluminazio neutroa, edo kasu honetan adibidez, personaje hau dekogu praktikamente igual bi iluminazioetan, baina iluminazio bakoitzak, histori diferente bat kontetan dugu. Eta, hemen ekarri dutez adibide batzuk, ia ondo badoazen, izetez bideoa dire, eta ez daiz, baina bueno, bueno, izen dire bideo batzuk ikusteko apur bat, ba, komentetan ibili garela, ezta? Zelan horre ikusten diren modeloak, ipintzen dutez, argi diferente bategaz eta da sortzen dut apur bat, fikziozko realidade hori, ezta? Hau izetez da bideo bat bakarrik, kamarie mobi duten, apur bat personajeen inguruen. Bueno, personaje, objektuen inguruen. Eta hemen be bai bideo bat egon da, baina ez da ikusten hemen. Así que hori izango zan txarlien amaierie. Uste dut, orduz ondo goazela, ezta? Bai. Eskerrik asko, Julen. Ez dakit ia hemen gauden artean galderaren bat daukazuen. Julenentzat, bestela nik, prestatu ditut galdera batzuk. Bai. Eta uste dut ez ditugula galderak YouTube eta Twitchen. Esan duzu bai bideojokoetan pertsonaiak diseinatu dituzula, baina baita ere bideojokoen zinematikak. Bai. Bideojoko batentzako zinematika batean lanean ari zarenean, ze nolako argibideak ematen dizkizute hori prestatzeko? Zeren askotan gertatzen da zinematikak oso politak ditugula animazio batekin ikaragarria eta gero jokoaren gameplayak ikusten ditugunean ez dutela bat egiten adibidez trailerrean ikusi dugunarekin. Bai, bueno, hemen, askotan esaten da, ba, zinematika apur bat engañosoak direla, ezta? Baina, claro, zinematikak sortu ziren jokuek izen zirenien, ba, kasi-kasi 4 pixel edo 4 poligono, ezta? Orduen, modu bakarra zan jendeek ikusteko personaje horrek benetan zelakoak ziren, ezta? Gaur egun hori bizi izen ez daben jentiek, ikusten deu bakarrik dala personaje hori apurtxo beto hobeto egin je, eta orduen eurentzako apur bat, faltsu egiten da, ezta? Baina azkenien honek, ba, bere rekorridoa deko. Adibidez Final Fantasy urten zanien, ba, urten zanien lehenengoak, zinematika honek ziren modu bakarra zeuk ikusteko personaje honek benetan zelan ziren, ezta? Orduen, guretzako ontxe momentun hori, frontera hori askoz be finagoa da, ze azkenengo urteetako grafikoak, ize zinematikatan, osea, zinematikan modukoa die, eta badauz zinematika batzuk direnak, jokuko motorrien, bertan eitzen direnak, Baina motorrari kaina apurtxo bat gehiago sartun de. Osea, ja, gero eta linea fintxua badao, ezta, bizien artean. Baina egize da, geuretzako lan egiten dugunien, adibidez, nik esango neke, niretzako personalmente errezagoa dala, adibidez modelo bat eitxe, zinematika batentzako, limitazioa gaitik. Azkenien, zuk render bat eitzen duzunien, ahal zara egon ordu bete render hori eitzen, ezta? Eta da frame bat bakarrik, baina joku baten behar dozuz holako 60 frame segundu baten. Eta orduen azkenien zuk hori eitzeko joku baten, shaderrak eta preparetan duzu zenien, argizek ez deu eitzen, ba, lehen komente duten moduen azalan shaderran adibidez, argizek ez deu eitzen ibilbide hori. Hori dana da trukoak dire jokuetan, ezta? Eta horrek gauze guztiek montetie, gauze oso teknikoak dire, eta restrikzioa hainbeste eukitzie joku baten personaje bat sortzeko, geuretzako apur bat gatzagoa da. Geuk zinematika baten personaje bat eitzen dugunien, praktikamente ez daukagu limiterik. Bigarren galdera bat daukat zuretzat. Artistaren lanari dagokionez. Uste duzu bideojoko eta fikzio animazioa egiten dutenen artean aldea dagoela? Edo elkareman bat aurkitzen dugu bi alderdien artean Ia ez dakit ondo azaldu naizen. Animazio tradizionala egiten duen artista batek erreztasuna izango luke bat-batean bideojoko batentzako animazioa egiteko? Nik uste dut baietz. Azkenien animazioak, bueno, base batzuk dekoz, printzipio batzuk dekoz, eta, adibidez, ba, pelikula bat eitzeko edo, korto bat eitzeko ikesita ben pertsona batek, printzipio horrek aplike beharko bazen bere jokuen animazioak eitzen dabe zenien. Diferentzize da, pelikula baten zeuk bakarrik egiten duzule animazioa angulo batetik ikusteko, kamararen angulotik. Baina joku baten zuk egin behar duzu animazio hori, edozein angulotatik ikusteko. Bueno, depende jokue, ez da? Baina gaur egunko joku gehienak hiruden dire eta, bueno, kamari ahal duzu mugidu. Orduen, kontutan eduki behar duzune da, ba, batzuetan egin behar duzula animazioa 120 frame, segunduko eta angulo guztietatik ondo ikustie, eta ganera, lehen komente dugun moduen, ba, motor grafiko horren gauze teknikoak kontuen hartunde. Baina, animazio printzipioak azkenien bardinak dire. Eduki behar duzuna da kontuen da, azkenien, ba, produktu horren funtzioa zein dan. Begiratuko dut badaezpada, galdera bat daukagu bai, YouTubek edo Twitchetik iritsi zaiguna. Irude modeloak egitean, eskultura eta retopologia egiten duzu? Galdetzen digu Gari Larrañagak. Bai, Eta oso artista ederra zarela, ez, dio. Bai, retopologia da, lehen, komente dutena, bueno, topologia deitzen jako zeuk zeure objektu baten dekozun geometriari, ezta? Orduen, retopologia esaten jako zeuk egiten duzunien, adibidez geuk eskultura hori digitala egiten dugu, ZBrush deitzen dan programa baten, ezta? Eta hori normalien egiten dugu, ba, praktikamente, guztinegaz lan egingo zen duen moduen. Ez dekogu limiterik. Baina gero hori ja programatara eta pasetako ibili behar gara ganetik, poligono horrek sortzen. Hori izango zan, retopologia eitzie. Da orduen bai, geuke personaje sortzen dugu zenean, egiten dugu lehenengo eskultura hori eta gero egiten dugu retopologia. Bai, galdera Twitchetik etorri da eta zer X netek egin du, barkatu. Ba, beno, galdera gehiago ez baditugu, agur esango diogu Juleni, eskerrik asko gaur hemen izateagatik. Bai, zeueri. Eskerrik asko. Orain bigarren hizlariari, aurrera egingo diogu, Itziar Zorraquin. Gaur ez da Bilbora etorri, baina bideo bidez bere hitzaldia, helarazi digu. Eta bideoa ikusiko dugu eta horren ostean, bideo dei bat egingo diogu eta galdera batzuk planteatuko dizkiogu. Itziar Zorraquin linguista da, Euskal Herriko Unibertsitatean itzulpengintza eta interpretazioan graduatua da, eta ondoren teknologia berrien itzulpengintzan espezializatu egin zen Universidad Internacional Méndez Pelayon. Gaur egun EHUn ari da doktoregai bezala. Bere doktoregotza tesia bideojokoen lokalizazioari buruzkoa da. Lan akademiko horretaz gain ere, itzulpen proiektuen kudeatzaile bezala lan egiten du Linguaboxen. Bertan, 1500 hizkuntza kombinazioarekin lan egiten dute. Bideojokoen lokalizazioa zer den azalduko digu eta hainbat adibide ere ikusiko ditugu. Itziar dut izena eta bideojokoen lokalizazioari buruzko doktorego bat idazten ari naiz Euskal Herriko Unibertsitatean. Gaur gure ikerkuntzaren zati bat azalduko dizuet. Hitzaldia bost ataletan zatituta dago. Lehenengoz, lokalizazioa definituko dugu, gero lokalizazioaren hiru mailak bereiziko ditugu, lokalizazioaren originalarekiko harremana aztertuko dugu eta itzultzaileen lan baldintzei hitz egingo dugu. Azkenik, lokalizazioaren garrantzia azalduko dugu. Orduan hasteko galderarik garrantzitsuena, zer da lokalizazioa? Lokalizazioa ofizialki merkatu baterako prestatutako bideojoko bat beste merkatu berri batean saltzeko egin behar den prestakuntza da. Lokalizazioa ulertzeko bideojokoen bi ezaugarri oso garrantzitsuak hartu behar dira kontuan. Lehenengoa, produktu multimodalak direla eta bigarrena, entretenimendua dutela helburu. Zer esan nahi du honek? Produktu bat multimodala dela esaten dugunean, esan nahi duguna da informazioa komunikazioari behin modutik ailegatzen zaigula. Lehenengo modua irudia da, eta hemen sartzen dira pertsonaiak, keinuak, eta pantailan ikusten dugun guztia. Bigarren modua soinua da. Soinuan sartzen dugu, musika, efektu soinudunak eta elkarrizketak batez ere. Gero badago hirugarren modu bat, agian ez dena hain importantea, baina badagoela ere, eta da bibrazioa. Agenteak edo periferikoak bibratzen dutenean. Adibide batekin ikusiko dugu. Pantailan ikusten duzuen irudia Uncharted 3tik aterata dago, eta erakusten duena da protagonista putzu baten aurrean. Jokoa ingelesez jokatzen dugunean, entzuten duguna hurrengoa da. Pantailan ikusten duzuena. Ikusten duzuenez, txiste bat egiten dute, informazioaren bi moduekin jokatuz. Irudiarekin putzu bat ikusten dugulako eta soinuarekin putzu bat aipatzen delako. Orduan, esan dugu jokoaren helburua entretenimendua dela. Eta originalean txiste bat agertzen denean, itzulpenean ere txiste bat sartzen saiatu behar dugu. Gaztelaniaz horrela konpondu zuten. Ikusten duzuenez, esanahi literala aldatu egin da, baina txistea mantentzen da eta komunikazioaren bi moduak errespetatzen dira. Nik dakidala ez dago joko honen euskarazko bertsiorik, baina nahi baduzue pentsatu euskaraz nola konponduko zenuten eta amaieran esango didazue. Normalean, lokalizazioaren atalik garrantzitsuena itzulpena da, baina ez da bakarra. Adaptazio kulturala ere kontuan hartu behar da. Aldatu behar diren ezaugarri batzuk moneta, data eta testuaren norabidea dira. Esaterako, ingelesez, monetaren sinboloa ez da zenbakiaren atzean jartzen, aurrean baizik. Eta euskaraz badakizuenez, data, urtearekin hasten da, baina gaztelaniaz egunarekin. Eta Estatu Batuetako ingelesean hilabetearekin. Jokoa arabierara itzultz gero, testu osoa eskuinetik ezkerrera, ipini behar da. Orduan, aldaketa hauek guztiak egin ahal izateko jokoa hasieratik programatu egin behar da. Eta jokoa lokalizazio potentzial batentzat prestatzeari internazionalizazioa deitzen zaio. Beste adibide batekin ikusiko dugu. Esaldi hau. Nola itzuliko zenukete esaldi hau? Ez da oso zaila, nahiko sinplea da. Baina seguraski Eko bezalako pertsonaia batean pentsatu duzue. Eta zer gertatzen da jokalariak Christie aukeratu badu? Pokemon Crystal jokoan jokalariak bere protagonistaren generoa aukera dezake. Eta horrek esan nahi du, jokoan agertzen diren esaldi guztiak protagonista maskulino eta femenino batentzat prestatuta egon behar direla. Gaztelaniaz horrela geratuko litzateke esaldia. Eta nire ustez hemen bi arazo daude. Alde batetik nahiko itxusia dela hainbeste barra ikustea, eta bestetik esaldia oso luzea dela. Originalarekin konparatuz ikusiko duzue nahiko, luzeagoa dela. Esaldia, botoi edo bunbuilo txiki batean jarri behar badugu, agian ez dugu lekurik izango. Beraz,. Programatzaileek internazionalizazio prozesu on bat jarraitu badute, jokalariak bere aukeraketaren arabera esaldi maskulinoa edo femeninoa ikusiko du. Baina, programatzaileek hau kontuan izan ez badute, barratxoak ikusi beharko ditu jokalariak. Lokalizazioaren alde garrantzitsu bat adaptazio kulturala da, eta bideo-jokoen historiaren hasieratik existitu egin da. 1980garren urtean Pac-Man jokoa argitaratu zenean, aldaketa inportanteak egin ziren pertsonaien izenetan. Japonian, tituluaren izena Puckman izan zen, baina lokalizatzaileek pentsatu zuten, errazegia zela Puckman, hitz itsusi batean bihurtzea lehenengo P hizkia F batekin aldatuz. Beraz, izena aldatu zioten. Fantasmatxoen izenak ere aldatu zituzten. Pantailan ikusten duzue, ikusten dituzue fantasmatxoen izenak japonieraz, haien transliterazioa eta lokalizazioan egin zutena, belarriarentzat atseginagoa izateko. Hurrengo adibidea 1998garren urtean argitaratu zen Super Mario Bros. Jokotik dator. Joko honetan aldaketa handiak egin zituzten pantailaren koloreetan, elementuen kokapenean eta baita hizkuntzaren aldetik, eta zeuden aldaketak. Jokoaren pantaila bakoitzaren amaieran, esaterako, printzesak esaten zuen, eskerrik asko, baina zure printzesa, beste gaztelu batean dago. Eta pantaila batzuen ondoren nahiko frustragarria zen. Amaierara ailegatzen zinenean, printzesak japonieraz esaten zuen eskerrik asko, azkenean, bakea bueltatu egin da. Baina, Estatu Batuetan txiste bat jarri nahi zuten eta printzesak esaten duena da eskerrik asko, baina printzesak beste gaztelu batean dago. Ah, barkatu, txantxa zen. Oso bromazaleaz, egin zen printzesa ingelesez. Hurrengo adibidea pertsonaiari buruz da. Japonieraz Kitan deitzen zen eta, ingelesez Zidane jarri zioten, barkatu, Final Fantasy, 9ko jokoan agertzen da pertsonaia. Baina gauza da, garai horretan, Zidane izeneko, futbolari, bat zegoela, frantsesa, Zidane izenekoa. Eta ez zioten, pertsonaiari futbolari baten izena jarri nahi. Beraz, Europan, herrialde bakoitzak, pertsonaiaren izena adaptatu egin zuen bere erara, eta pertsonaiak azkenean, 5 izen ezberdin izan zituen. Azken adibidea, eta ja amaitzen dugu, beste Final Fantasyko joko batekoa, Final Fantasy hamarrekoa. Hemen spoilerrak egingo dizkizuet, baina 19 urte pasatu direnez, barkatuko didazuela espero dut. Jokoaren amaieran, Tidus mutila sakrifikatu egiten da Yuna eta mundu guztia salbatzeko. Eta adioak egiten ari direnean, Yunak, eskerrik asko xuxurlatzen dio. Eskerrik asko Japonian agian esanahiz beteriko hitza da eta, kontestuan, testu inguruan ondo geratzen zen, baina Estatu Batuetan pentsatu zuten motz geratzen zela eta esanahi literala adaptatu zuten kulturaren arabera. Itzulpenean Yunak esaten duena maite zaitut da. Beraz ikusten dugu beti, batzuetan, esanahi literala ez dela testuingurua bezain inportantea. Lokalizazioaren definizioa eta adibideak ikusi ditugu, baina ziur nabaritu duzuela jokoak ez direla beti itzultzen. Normalean hiru lokalizazio, maila bereizten dira: kasa eta gidaliburua, lokalizazio partziala eta lokalizazio osoa. Lehenengo mailak izenak adierazten duen bezala, kasa eta gidaliburua, itzultzen dira. Formatu fisikorik ez dagoenean, gero eta gehiago gertatzen den gauza, kasa aurkezpenarekin ordezkatzen da eta gidaliburua argibideekin. Nahiko erraza badirudi ere ez da, beti horrela. Hemen esaterako adibide bat, jarri dizuet, 2000garren urtean argitaratu zen joko batena, eta hiru diseinu izan zituen. Bat, Estatu Batuetarako, beste bat Europarako eta hirugarrena Japoniarako. Oso, ezberdintasun handiak ikusten dira, ja lehenengo bistan agertzen dira. Europan eta Estatu Batuetan akzioa eta etsaien aurkako borrokak gustatzen zaizkigu eta Japonian, aldiz, plataformak eta puzzleak oso gustuko dituzte. Hau diseinuetan nabaritzen da. Estatu Batuetako dragoia sua dauka atzean, oso serio dago, eta Europakoa ere kolore ilunak dauzka, Europakoak ere kolore ilunak dauzka eta borrokak iragartzen ditu atzean etsai bat ikusten delako. Japoniako diseinuan ordea, dragoia irribarre egiten ari da eta diseinua oso kolore alaiak ditu. Beste bigarren adibide honetan gauza bera gertatzen da. Ezkerrean Europako eta Estatu Batuetako diseinua daukagu, pertsonai serioekin eta kolore ilunekin, eta eskuinean Japoniako diseinua kolore alaiekin eta pertsonaia irribarretsuekin. Argibideetan ere gauza bera gertatzen da. Adibide hau Jak and Daxterreko jokoarena da baita ere, eta ezkerrean kolore neutroetan Europako eta Estatu Batuetako argibideak ikusten ditugu, baina eskuinean Japoniako diseinuan oso kolore distiratsuak daude. Orduan, ikusi dugu lokalizazioaren lehenengo mailan ere oso aldaketa handiak egiten direla kulturaren aldetik, eta aldaketa hauek ez daudela beti itzultzailearen eskuetan. Bigarren mailara pasatzen garenean, aurkezpena eta argibideei pantailako testuak gehitzen zaizkie. Hemen daude menuak eta azpitituluak esaterako. Witcher 3 jokoa, bi mila eta Witcher 3 2 jokoak barkatu, 2011an gaztelaniaz lokalizazio partziala izan zuen joko bat zen. Hemen ikusten duzuen informazioa Steametik aterata dago. Eta ikusten duzuenez, 7 hizkuntza gaztelania barne lokalizazio partziala izan zuten eta 5 hizkuntza lokalizazio osoa. Barkatu. Witcher 3 jokoak, 2015ean argitaratua diru mordoa bildu zuen, baina hala ere gaztelaniaz lokalizazio partziala baina ez zuen izan. Pasa den emanaldian gogoratzen baduzue, bazeuden, lokalizazio osoa izan zuten 5 joko, eta kasu honetan 7 dira, portugesa eta japoniera gehitu zaielako, baina gaztelania oraindik, lokalizazio partziala dauka. Nahiz eta Espainia munduan fakturazioaren arabera, munduko, 9. merkatua izan. Honi buruz, garatzaileek esan zuten, jokoaren aurreikuspenak egiterakoan, hasiera batean uste zutela gaztelania ez zuela merezi. Gero, salmentak ikustean iritziz aldatu ziren, baina esan zutenez dagoeneko beranduegi zen lokalizazio prozesu bat hasteko. Azpitituluak horrelako, programetan egiten dira. Hau adibide bat baino ez da, eta beste programa batzuk daude, baina gutxi gora behera, hau da, azpitituluak lokalizatzeko, aspektua. Filmen eta serien azpitituluak egitean badaude arau batzuk irakurmena errazteko. Esaterako, pantailan gehienez bi lerro egon behar direla eta lerro bakoitzeko 35 edo 40 karaktere egon behar direla. Gainera, azpitituluak, segundoko karakteretan neurtzen dira. Hau da, azpititulu bakoitz, o karaktere bakoitzak pantailan zenbat denbora egon behar den jokalariak irakurri ahal izateko. Puntu honetarako, enpresa bakoitzak bere arauak izango ditu, baina gutxi gora behera 15 karaktere, segundoko erabiltzen dira. Argazkian gorriz ikusten duzuen lerroa luzeegia da eta seguraski moztu egin beharko da. Horregatik batzuetan, pertsonaia batek esaten duena eta subtituluetan jartzen dena ez da gauza bera. Subtituluak moztu egin behar direlako ondo irakurri ahal izateko. Arazoa da bideojokoetan ez direla beti arau horiek jarraitzen. Metro Exodus jokotik ateratako adibide honetan esaterako hiru lerro ikusten dituzue eta nahiko beteta dauden hiru lerroak. Beste joko honetan, Clive Barker Jericho, jokokoa, 6 lerro daude pantailaren zati handi bat erabiltzen. Eta beste adibide hau Death Stranding jokoarena da. Ez dakit, joko hau jokatu duzuen edo zer nolako telebista daukazuen, baina nik behintzat, jokatzen dudanean ez dut ezer ikusten, ezin dut ezer irakurri, eta interneten ikusi dudanez ez naiz horrela pentsatzen duen bakarra. Beraz, hemen garatzailerik badago, mesedez, pentsatu jokoaren, testuaren handieran joko bat lokalizatzean edo garatzean. Irudi formatuan agertzen den testuari, beste alde bat, beste gai bat, irudi formatuan agertzen den testuari testu grafikoa deitzen zaio, eta internazionalizazio prozesu on bat segi ezean, gainerako testuak baino lan handiagoa emango duen testua da. Testu grafikoaren lanketa errazteko, irudia kapetan landu behar da. Eta kapa batean, irudia jarri eta beste kapa batean testua jarri. Horrela testua exportatu egin ahalko da, itzuli eta gero berriro inportatu. Hemengo adibidean, sorginen kondairaren, jokotik hartuta, oso ondo egin den, lokalizazioaren adibidea ikusten duzu. Asmatu dezakezuenez, lokalizazio osoan, jokoaren aspektu guztiak itzultzen dira. Kasa, gidaliburua, azpitituluak, testuak eta ahotsak. Audioaren bikoizketak erabaki garrantzitsua da. Lokalizazioaren aurrekontuaren, 50% edo 70% erabiltzen duelako. Testuaren itzulpenak berriz bakarrik 10% edo 15%. Witcher hiruren adibidera bueltatzen bagara, 450.000 hitz inguru zeuden itzultzeko, eta 950 ahots ezberdinak erabili egin ziren. Lokalizazio prozesu osoak 2 urte eta erdi iraun zuen. Erreferentzia moduan, Eraztunen jaunaren trilogiak, 3 liburuak, gutxi gora behera, hitz kopuru berbera izan zuen. Beraz, garatzaileek esaten zutenean ez zutela denbora lokalizazio prozesu bat hasteko, seguraski benetan esaten zuten. Bikoizketa egitean, bikoizketaren arauak jarraitu behar dira. 3 arau dauzkagu: isokronia, sinkronia cinesikoa eta, sinkronia fonetikoa. Ikusiko ditugu. Isokronia, hitzaldiaren luzera da. Originala, 10 segunduz irauten badu, itzulpenak ere 10 segundu iraun behar du edo pixka bat gutxiago. Arazoa da ingelesetik hizkuntza romanikoetara itzultzean testua 30% bat luzatu ohi dela, eta horregatik batzuetan hitz batzuk moztu egin behar dira. Orduan badauzkagu, azpitituluen eta bikoizketaren ezberdintasunak azaltzeko bi arrazoi. Bat, azpitituluak ondo irakurtzeko moztu egin behar direla, eta bi, bikoizketa ondo egiteko, batzuetan ere moztu egin behar dela. Bigarren sinkronia, sinkronia cinesikoa da. Hau mugimenduaren sinkronia da. Pertsonaia batek, beste bat agurtzen duenean edo zerbait seinalatzen duenean, itzulpenak hau kontuan izan behar du. Eta, originalak justu hor esaten duenean, itzulpenak ahí esan behar du, arraroa ez izateko. Azkenik, sinkronia fonetikoa edo Espainiatako sinkronia. Lehen planoan agertzen diren pertsonaien, bikoizketak egiterakoan, ahoaren mugimendua kontuan hartu behar da, eta originalean A handi bat ahoskatzen badute, itzulpenean ezin dute U txiki bat ahoskatu. Hau oso zaila da eta ezin da beti lortu, baina gutxi gora behera itzultzaileak saiatu behar da, hizki antzekoak erabiltzen dituzten, hitzak, aukeratzen. Normalean egiten dena da original batetik itzulpena egin eta itzulpena gutxi gora behera, hizki antzekoekin, prestatzea. Baina azken belaunaldiko jokoetan, esaterako, gutxi barru aterako den Cyberpunk, jokoan alderantziz egin dute. Originala zeukaten, itzulpena egin dute, eta gero programa batekin pertsonaia originalen, aho mugimendua adaptatu dute itzulpena jarraitzeko. Hau oso ondorio onak dauzka itzultzaileen lanerako, baina baita jokalarien joko esperientziarentzat. Justu, ez dituztelako aho mugimenduaren arazoak izango hemendik aurrera, horrela jarraitzen badu. Honi guztiari eguneraketak gehitu behar zaizkio. Enpresa batek, jokoa 5 hizkuntzetan eskaintzea erabakitzen duenean, eguneraketak ere hizkuntza horietan eskaini beharko ditu. Adibidean ikusten dugun Gabonetako promozio berezia, esaterako elebiduna da gaztelaniaz eta euskaraz. Eta ez da erabaki hutsala. Gremlinsen jokoaren garatzaileek hilero 2000 edo 3000 euro inbertitzen zituzten Steameko promozioak 6 edo 7 hizkuntzetan iragartzeko. Itzulpen bat egiterakoan, eta ja hirugarren puntura pasatzen gara, itzulpen bat egiterakoan estrategia ezberdinak jarraitu ditzakegu. Originalarekiko harremanaren arabera bi estrategia nagusi daude, etxekotzea eta arrostea. Adibide batekin ikusiko dugu. Ez dakit pertsonaia hauek ezagutzen dituzuen. Monkey Island jokokoak dira. Lehenengo hau Guybrush deitzen da, bai ingelesez eta bai gaztelaniaz ere. Ez zuten itzulpenean izena aldatu, eta oso soinu ingelesa dauka. Bigarren pertsonaiaren izena ingelesez Herman Hulthrut da, eta gaztelaniaz Horacio Torquemada jarri zioten. Ahoskatzeko, askoz errazagoa dena eta oso hurbilagoa dena. Beraz, Guybrush arrostutako izen baten adibidea da eta Horacio etxekotutako izen baten adibidea. Jokoaren eta testuinguruaren arabera estrategia bat edo bestea aukeratuko dugu. Esaterako, bideo-jokoa Ipar Amerikako mendebaldean oinarrituta badago eta pertsonaia guztiak kauboiak badira, ez du zentzu askorik, itzulpenean pertsonaiaren izenak eta itxura etxekotzea. Egin nahi duguna da jokoaren exotismoaz gozatzea. Baina exotismoak ez du beti lekurik. Irudi hauek Animal Crossing simulazio jokoarenak dira. Joko honetan, data eta sasoiaren arabera irudiak eta elkarrizketak aldatu egiten dira. Hemen Gabonetako itxura ikusten duzue pantaila batean. Ezkerrean, Estatu Batuetako bertsioa dago eta ikusten duzuenez, kanpaiatxo txikiak daude Estatu Batuetan Gabonetan kanpaiak jotzen dituztelako. Baina eskuinean Japoniako bertsioa daukagu. Haiek Japonian, Gabonetan txanponak botatzen omen dituzte, iturrietan Gabonak ailegatzen direnean. Eta horrexegatik aldatu egin zuten, herrialde batetik bestera ikusten duguna. Beste adibide batzuk daude, baina uste dut ezin ditugula ikusi. Baina, bueno, Animal Crossing oso etxekotutako joko bat da. Bi estrategia hauek, etxekotzearena eta arrostearena, ez dira bideojokoetan bakarrik erabiltzen. Serietan eta komikietan ere ikusten ditugu. Ez dakit esaterako Spiderman iraniarra lehen bertsioa ezagutzen duzuen, edo The Simpsonen lehengusu arabiarrak, The Simpsons. Uste dut 20 kapitulu edo egin zirela eta gero kendu zutela serie da, baina bueno, gauza da horrelako itzulpen drastikoak, etxekotutakoak, batzuetan egiten direla. Lokalizazioaren ezaugarri orokorrenak, ikusi ondoren, itzultzaileen lanari buruz hitz egingo dugu. Lokalizazioarentzat espezifikoak diren programak dauden arren, gutxi gora behera itzultzaileen erdiak horrelako Excel artxiboetan lan egiten du. Eta horretarako arrazoirik nagusiena aldi bereko irteera da. Hasiera batean, bideojokoak garatzaileen herrialdean ateratzen ziren, eta gero hilabete batzuk geroago, gainerako herrialdeetan, argitaratzen ziren. Gaur egun ordea, bideojokoak hilabete berean ateratzen dira munduko herrialde garrantzitsuenetan. Witcher 3ren adibidera bueltatzen bagara, lokalizazioa, 2 urte t'erdiko prozesua izan zela esan dugu. Logikoki, garatzaileek ezin dute produkzio prozesu osoa amaitu eta gero lokalizazioarekin hasi. Produkzio eta lokalizazio prozesuak beraz aldi berean gertatzen dira. Diapositiba honetan oso sinplifikatutako produkzio prozesuaren faseak dauzkazue. Eskema honetan, diseinuaren eta inplementazioaren artean internazionalizazioa egin behar da. Hau da, jokoa, lokalizazio potentzial batentzako, prestatzea eta lokalizazioa erraztuko duen diseinuan pentsatzea. Lokalizazioa inplementazioaren fasean egiten da, eta horrek esan nahi du itzulpena egiten denean jokoa oraindik ez dagoela prest. Gainera, irudi batzuk prest badaude ere, konfidentzialtasuna eta ezjakintasuna direla eta, batzuetan ez dizkiote irudi horiek itzultzaileari bidaltzen. Jokoa azkenik, prest dagoenean testeoa egiten da, eta hemen testeo teknikoa eta testeo linguistikoa egin behar da. Testeoa egiten dutenek itzulpena bere testuinguruan ikusten duten lehenengo pertsonak dira. Horrela ikusi ahal dute esaldi bat luzeegia bada edo, itzulpenarekin arazoren bat dagoen. Gero, ikusitako akatsak txosten batean jartzen dituzte eta, garatzaileek, erabakiko dute akatsa, handia bada, zuzentzea edo txikia bada, uztea. Bideo-joko handi batean itzulpena, pertsonaia askoren eskutik pasatzen da eta jokalarira ailegatu arte. Joko txikiagoetan figura batzuk desagertu egiten dira edo, batu egiten dira, baina, gutxienez, hurrengo figurak izan beharko ditugu. Lokalizazio ingeniaria, hau da, testua esportatzen eta inportatzen duena, itzultzailea eta testeatzailea. Denbora luze, orain ja amaitzeko, denbora luze daramagu lokalizazioari buruz hitz egiten, baina zergatik da lokalizazioa hain inportante? Merezi ote du joko bat lokalizatzea benetan? Autore eta garatzaile askoren hitzetan, bai, lokalizazioak merezi du. Jokoaren eta estudioaren arabera, lokalizatutako bertsioak irabazien 70% izatera ailegatu ahal da. Eta ez da bakarrik joko handienetan gertatzen. Indie bideojokoen garatzaileek ere lokalizazioaren sariak dastatu dituzte. Diapositiba honetan horrela pentsatzen duten enpresa batzuen adibideak jarri dizkizuet. 1000 adibide egongo dira eta seguraski esperientzia txarra ere izan duten, garatzaileak egongo dira. Baina dauzkagun datuen arabera, orokorrean lokalizazioa irabaziak handitzeko aukera ona dela badirudi. Bideojokoen liburu zurian, ez dakit denbora gutxi geratzen zait. Bideojokoen liburu zuriaren arabera, Espainian garatutako bideojokoen fakturazioaren 25% Espainiatik dator, baina fakturazioaren beste bi laurden inguru Ipar Amerikatik eta Europatik datoz. Orduan, jokoak, atzerriko hizkuntzetara gehiago lokalizatuz, agian irabaziak handitzeko aukera daukate Espainiako garatzaileek. Eta, hemen ikusten duzuenez, Espainiako jokoetako 19ak katalanez dago, katalanez argitaratzen da. Euskaraz bakarrik 2%. Nire esperientziaren arabera, euskarara itzultzea katalanera, itzultzea baino garestiagoa da. Eta agian horrek zerikusia dauka, baina ez dakit. Orduan, ikusi duzuenez, lokalizazioa prozesu konplexu eta zorrotza da garatzaileentzat, eta erraza da amore ematea, baina orokorrean merezi duen esfortzua da. Ekonomikoki guztiz errentagarriak ez diren hizkuntzetan ere, lokalizazioak jarraitzaile komunitate bat biltzeko aukera ematen du. Edo bestela, atzerriko prentsari bidaltzeko eta, publizitate gehiago izateko. Nire ustez, garatzaileek gero eta gehiago balioesten dute lokalizazioa, baina batez ere indie jokoetan beldurra ematen die lokalizazioan inbertitzea ez badakite jokoak zer nolako harrera izango duen. Amaitzeko, hasieran ikusi dugun adibidera bueltatzen naiz. Pentsatu duzue nola itzuliko zenuten euskarara? Hemen daukagu gaztelaniazko bertsioa eta nik, proposamen bat jarri duzuet. Baina agian zuek beste aukera bat izango duzue. Eta orain bai, eskerrik asko guztioi, gustatu zaizuela espero dut, eta zalantzarik badituzue edo lokalizazioari buruz hitz egin nahi baduzue, hemen daukazue nire posta elektronikoa, eta besterik ez. Mila esker! Orain, bideodeiaren tartea da eta uste dut Itziar konektatzeko dagoela. Hemen deian ikusi dudalako, baina bitartean pare bat minutu emango dizkiegu. Kaixo Itziar! Hor bazaude konektatu. Kaixo! Egunon! Ikusten zaitugu Itziar. Baina ez zaitugu entzuten. Ez dakit zergatik ez zaitugu entzuten. Zuk niri entzuten nauzu? Bai. Ba, itxaron segundutxo bat teknikariak etorriko dira. Eta saiatuko dira hau konpontzen. Bitartean esango dizut, bueno, ikusi dugu zure aurkezpena, mila esker. Eta egia esan ni erabiltzaile bideojoko jokalari bezala identifikatuta sentitu naiz hainbat puntutan. Bai, orain bai. Ah, perfecto, vale. Oso ondo. Bai, bueno, eskerrik asko Itziar, zure aurkezpenagatik. Esaten ari nintzen bezala, ni bideojoko jokalari bezala, hainbat kasutan identifikatuta sentitu naiz aipatu dituzun adibide batzuekin, adibidez azpitituloekin. Pasa den urtean, The Outer World bideojokoa jolasten hasi nintzen, azpitituluak hain txikiak ziren, erabaki nuela, ez nuela jarraituko jolasten, eta sentitzen dut, baina, hori konpondu zutenean eta partxea jarri zutenean, ja beranduegi zen niretzat, ja jokalari bezala galdu ninduten. Ez dakit hemen bilduta gaudenen artean galderaren bat daukaten, zuretzat? Baduzue? Ez? Ba, beno, berdin du, nik baditudalako. Hasteko, batez ere interesatzen zaigu, gu Gamer Auntxi elkarteak, euskara eta bideojokoak uztartzeko helburua dugunez, hizkuntza gutxituen ikuspuntua ere, hainbat aldiz aipatu duzu zuk, zure aurkezpenean. Euskal Herrian elebidunak garela kontuan hartuta, zer nolako garrantzia dauka euskaraz bideojokoak jokatzeko aukera izatea? Zure ustez? Oso galdera ona, baina nik ez dakit, erantzun ahal dizudan. Ze azkenean hori bakoitzaren arabera garrantzitsuagoa edo ez hain garrantzitsua izango da, ez? Eta bakoitzak erabakiko du zein hizkuntzatan jolastu nahi duen edo zer hizkuntzan jolasteko prest dagoen. Esaterako, nik, tesiaren barruan egiten ari naizen inkesta baten arabera, jokalariak haien ama hizkuntzan, jokatzea nahiago dute, baina beste hizkuntzatan ere jolasteko prest daude. Orduan, garatzaileek, eskaintzen badute euskara, ondo, baina ez badute eskaintzen jokoa ere erosiko dute. Orduan, alde horretatik, claro, azkenean garatzaileek enpresak dira, eta diru gehiago irabazten badute, lokalizazio batzuk kenduz, egingo dute. Baina nik, esan nizun bezala, baikorra naiz, ze duela urte batzuk, jokoak 5 hizkuntzetan gehienez, argitaratzen ziren, eta orain ja 12 hizkuntzetan dauden jokoak dauzkagu. Orduan, kopurua handitzen ari da. Eta teknologiari esker nik uste dut, lokalizazioa gero eta errazagoa eta ez hain garestia dela. Orduan, denborarekin uste dut, hizkuntzen aukera handitu egingo dela, eta agian egunen baten izango ditugula ere bideojokoak euskaraz, baina itxaron beharko dugu. Zure aurkezpenean aipatu duzu, katalanarekin alderatuta, zure esperientziaren arabera garestiagoa dela euskaratzea. Azaldu Bai. ahal diguzu zergatik? Horrelak direlako prezioak. Uste dut, linguista gehiago daudela, gaztelaniatik, katalanera itzultzen dutenek, eta gainera antzekoagoa dena ez hizkuntza, euskaraz gramatika ere aldatu egiten da, eta batzutan, gramatikaren aldetik gauzak aldatu egin behar dira, ez da, ezin da hainbeste hitzez hitz, itzuli, eta esaldiaren ordena aldatu egin behar da, edo batzuetan programazioarekin zerikusia daukaten aldaketak egin behar dira ere, baina orokorrean edozer itzultzeko ez bakarrik jokoak, baita manualak edo gauza teknikoak, euskara katalana baino garestiagoa izan ohi da. Eta bukatzeko, Bai. Eta oraintxe aipatu duzunaren ildotik. Zure ustez zein da euskararen erronka bideojoko lokalizazioen arloan? Ez, zuek egiten duzuen lana oso ona da, eta hau Jokoteknia bezalako, jardunaldiekin asko laguntzen dutela uste dut, baina hori eskatzea eta foroetan ere, euskaraz jolastu nahi dugula esatea, eta horrekin pixkanaka uste dut aurrera goazela, eta uste dut hori lortuko dugula non, egunen batean euskarako munduan gehiago jolastea. Beno, mezu positibo batekin orduan bukatzen dugu tartetxo hau. Eskerrik asko, Itziar, jarraitu euskara eta bideojokoei buruz ikertzen, mesedez. Bai, eskerrik asko. Eta hurrengora arte. Bai, hurrengora arte. Agur. Agur. Beno, Itziarrekin amaitu dugu eta orain Igor Gaminde gonbidatu nahi dut mahaira. Mesedez, Igor, nahi duzunean. Barkatu. Ez dakit ia moztu duen. Bai, bueno, ja berdin dio. Beno, orain Igor Gamindek, bideojokoen kontsumoari buruz, hitz egingo digu. Igor Gaminde hezkidetzailea da Pantallas Amigasen eta bertan adin eta profil guztietako, jendeari sare sozial eta sareko erabileran hezten dituzte. Batez ere, hezkidetza, maskulinitateak eta interneteko bidezko indarkeriak lantzen dituzue Pantallas Amigasetan. Eta, beno, e-jokoei buruz arituko da, bai taldean, bai bakarrik egiten dugun kontsumoari buruz, eta honek dakarren onurak, eta onurak. Igor, mesedez, nahi duzunean, aurrera. Mila esker. Bueno, ba, esan bezala, Igor Gaminde, Pantallas Amigasen aritzen naiz azken urteotan, eta bertan, ba, azkenengo bizpahiru urtetan ikusi dugu, ez bakarrik sare sozialak, ez bakarrik pantailak orain arte ulertzen ziren bezala, baizik eta jolasak ere, edo jolasek ere garrantzia handia hartu dutela bai gazteetan, bai helduagoetan, eta nolabait ere familiengan. Orduan, ba, bueno, doala aurretik, ez duela ezer berririk kontatuko, hor, pantailaren bestaldean zaudetenentzako, kontatuko dudan guztia aspalditik jakiten diren gauzak dira, bale? Baina bai egia da, nabaritu dugula formakuntza saioetan, aritzen garenean, bai nagusiekin eta baita ere nerabeekin, bai batzuek eta bai besteek, ikusten dutela beste aldeak ez duela ulertzen zergatik jolasten duten gazteek, euren gurasoek ez dute ulertzen, eta helduek, gurasoek ez dute ulertzen zergatik jolasten duten hainbeste gazteek, bai? Eta orduan, ba, nolabaiteko, hori, erantzun bat emoteko saio hau. Eta baita ere ama, aita eta guraso hor egon daitezkeen gurasoei esatea hitzaldi honek ez duela esan nahi, edo ez dela izan behar, edo ez dela hartu behar aitzaki bezala, ba, gero jolas maratoiak antolatzeko etxeetan, Bueno. Dana ez dira arriskuak eta dana ez dira onurak, bai? Denetarik dago. Erabileraren kontua izango da hau. Hau da, erabilera ez egokiak arriskuak ekarriko ditu eta erabilera osasuntsu eta arduratsuak onurak, bai? Beraz, horretan saiatuko gara hitzaldi honetan pixkatxo bat azaltzen. Ze nolako arriskuak? Arriskuak, ba, gehienetan, ui, ba, ze txarto ikusten dan. Gehiegizko erabilera izan daiteke, internetera adikzioa, jolasei adikzioa, jokatzeari adikzioa. Bai, nik ere arazoak ditut dana ikusteko, bai, ba, bueno, erantzunak, ba, bueno, esan behar ditugu. Bai, gehiegizko erabilera, bai, arazo bat izan daiteke, arrisku bat izan daiteke, baina ekidin daitekena. Gaur egungo baditugu nahikotxo erraminta, bai, hauek ekiditeko. Adibidez, lehenengo eta behin, ongizate digitala diren, aplikazioak erabiltzea. Hau da, gure kontsumoa, gure erabilera neurtzen duten aplikazioak. Aplikazio hauek erabilita jakingo dugu pasatzen ari garen edo ez, ezta? Eta gazteagoak, eta ez bakarrik gazteagoak, baizik eta beste pertsona baten laguntza eskatzeko, adibidez, kontrol parental deitzen diren, aplikazioak erabiltzea ere badago. Eta hau ere nagusien artean, hau da, laguntza eskatzea ez dago inoiz txarto. Internetera adikzioa gaur egun ez dela existitzen esaten dute psikologoek. Eta baita ere jolasei eta ez jokoari, jolasei adikzioa ere ez da existitzen. Jokatzeari, bai, adikzioa egon daiteke, sortu daiteke, eta etor daiteke gehiegizko erabilera horren ondorenetik. Hau ezagutu egiten da sustantzia gabeko adikzio bezala. Bai? Eta sustantzia gabeko adikzio bezala baldin bada, hau da, esaten dana portaera adikzioa, edo gazteleraz adicción comportamental, beraz hau da, ohitura batzu hartzen ditugu eta ohitura horiek aldatzea izango litzateke. Eta hau terapiaren bitartez egiten da gaur egun. Eta baita ere egon daitekena izan daitekena da gailuei adikzioa, bai? Eta kasu honetan, komentatuko ditut hiru besterik gabe, hiru hitz asko entzuten direlako gailuen adikzioaren inguruan, direla nomofobia, FOMO eta, bueno, egon daitekeen abstinentzia bat, ezta? Nomofobia izango litzateke no mobile phone phobia, hau da, ingelesezko, mugikorra ez izateari fobia, bai? Eta zer gertatzen da honekin? Ba, bueno, etxean nork uzten du telefonoa etxetik, kalera goazenean, edo zertarako ere, nahiz eta ogia erostera joan, denok eramaten dugu poltsikoan geure mugikorra, bai? 2 minuto, da, baina hala ere, hala eta guztiz ere, poltsikoan daramagu. FOMO delakoa, fear of missing out, edo kanpo gelditzearen beldurra, hau da, ze gertatu da nire inguruan mugikor hori izan da, ezta? Beti nahi dugu jakin ze gertatzen ari den pantaila horren bestaldean. Horretara eraman gaitu gaur egun nola dauden diseinatuta, mugikorrak, ezta? Eta abstinentzia. Duela ez hainbestera arte esaten zan, gailuen adikzio honetan ez zegoela abstinentziarik, ez zeudelako nolabait ere psikologian abstinentzia bezala onartuta dauden ondorioak. Baina 2015ean Etxeburuak, ba bai, zehaztu zituen abstinentzia gailuen, adikzioari, dagozkion abstinentzia ondorioak. Eta, adibidez, ezagutzen dira umore depresiboak, hau da, beti egoten dala adikzio hori daukan, pertsona hori deprimituta, mugikorra ezin duelako erabili, ezin egon motorea, ezin da geldirik egon toki batean, honekin batera etor daitekeen arreta mantentzeko gaitasuna hondatzea, hau da, zerbait egiten egon behar dugu, bai? Eta, loarekin arazoak. Loarekin arazoak ez gauez egoten garelako ez dakit zenbat, ordu txikitara arte lo egin barik, bai? Mugikorra edo gailua erabiltzen, baizik eta nahiz eta lotaldi orduak mantendu, hau da, goiz joan ohera eta dagokion orduan altxatzea, hala eta guztiz ere ez dugu lo ondo egiten, bai? Eta horiek izango lirateke abstinentziaren, ondorioak, gaur egun ezagutzen diren moduan. Bueno, arriskuak uzten ditut, alde batera ja, ze gaur batez ere onurei inguruan, hitz egitera etorri naiz, eta onura zientifiko batzuk badaude. Hainbat estudio ikerketa egin dira urtetan zehar, eta, ba, bueno, komentatzearren batzuk non, argitaratu diren, ba, adibidez, The Journal of Neuroscience, American Journal of Preventive Medicine and Public Health, PLOS ONE, Université Grenoble Alpesekoa, University of California Berkeley, eta hemen, Euskal Herrian dagoen Basque Center of Cognition, Brain and Language institutuan, edo horretan, egindako ikerketa batzuen arabera. Zer ikusi da ikerketa eta estudio horien arabera? Bueno, ba hor agertzen diren horiek. Ikusmen arreta hobetu egiten da bideojokoetan jolasten danean. Zergatik? Ba, bueno, ba, bideojoko asko eta asko abiadura handitu egiten dutelako. Ez da bizitza realean, ikus daitekeen abiadura hori. Eta horrek, gehi irudietan agertzen diren datu kantitateak burmuinean eragin nahi izaten dute. Hau da, jolasteko abiadura bat erabiltzen dugu, burmuinak nolabait hori dena interpretatu egin behar du, eta bizitza errealerako balio digu. Hau da, adibidez, erreflexuak handitu egin daitezke baita ere. Memoria, epe laburreko memoria, handitu egin daiteke. Zergatik? Ba, adibidez, mapak ezagutu egin behar direlako joko askotan, ezagutu eta ikasi mapa osoa. Eta, ba, bueno, mundu batzutako mapak dira ikaragarriak. Eta badaude pertsonak ezagutzen dituztela, ez dut esango guztiz zehazki, baina oso ondo bai. Baita ere, pertsonaien gaitasunak. Pertsona bakoitzak joko ezberdinetan gaitasun ezberdinak ditu. Ez naiz sartuko erabiltzen dituzten arma, gailu, ibilgailu eta bestelakoekin. Pertsonaiak berak egin ditzazkenak ere, bai, ezagutu egin behar dira. Eta jokoz aldatzen dugunean, pertsonaia berriak ezagutu behar ditugu, eta jokoen arauak. Arauak ere, joko ezberdinak, arau ezberdinak. Eta baita ere, kontrol ezberdinak. Hau da, pertsonaia hauek mugitzeko dituzten kontrolak ere ezberdinak dira. Beraz, hori guztia ikasi egin behar denez, ba, behintzat epe laburreko memoria handitu egiten da. Eta, ba, beste ikerketa batzuek esaten dute, epe luzerako memoria ere, horretan eragina izan dezakela. Pazientzia handia handitu egiten du. Ba, claro, joko guztiak ez ditugu jolasten, edo ez dira jolasten jarraian, bai? Bueno, batzuk bai daude, jartzen direla hor, ez dakit zenbat ordu jarraian jolasten, eta ba, bueno, 12 orduko jolas bat, 12 ordutan pasatzen dutena. Baina hori ez da ohikoa. Ohikoena izaten da, gure pertsonaiak kale egiten duela hainbatetan, edo guk kale egiten dugu, eta pertsonaia berriro hasi behar da batzutan, joko batzuetan hasieratik hasi beharko da berriro, eta beste batzutan azkenengoz gorde dan puntu horretatik. Baina horrek esan nahi du, ba, azkenengo puntu horretatik gorde berriro hasi behar garenez, azkenengoz emandako pausoak eta ekintzak errepikatu egin beharko ditugula. Edo agian errepikatu baino, asmatu egin beharko dugu berriro zelan egin beste modu baten, zergatik? Ba, bestela bardin-bardin hil egingo garelako, bai? Eta hor badago pazientziarena, zergatik? Pentsatu egin behar dugulako errepikapenak, eta, ba, bueno, oso onak ez garenak joko askotan, pazientziarena bai garatu egin behar dugula pilo bat. Pazientzia baita ere beste batzuekin jolasten dugunean, besteek ze egiten dutena kontutan hartu behar dugulako. Bai? Eta besteek euren lana egin ezean, guretzako ere jolasak beste dimentsio bat har dezake, ez da? Itxaron behar baldin badut, bera ez bada ni bezain ona, itxaron behar diot, eta pazientzia garatu egiten da. Bueno, baita ere, gatazkak konpontzeko gaitasuna handitu egiten da. Batez ere, hau izaten da talde jokoetan, baina ez bakarrik. Talde jokoetan argi dago, egun batetan pertsonaia bat erabil dezakedala, eta beste batzutan, nahiz eta pertsonaia berdina erabili, agian taldea aldatu egiten baldin bada, nere eginkizuna jolas horretan aldatu egingo da. Beraz, nola jolastu behar duden, zelan garatu behar dudan nire jokoa, ere beste modu batean ikusi beharko dut. Eta gatazkak konpontzearena izan daiteke baita ere, bakarrik jolasten dudanetan, adibidez puzzle jokoetan, bai, zelan konpondu beharko dudan puzzle hori modu ezberdinetan aztertu beharko dut. Bai, egunaren arabera, gure gaitasunak ere aldatu egiten direnez, ba, horiek ere, gatazka konpontzeko modu ezberdinak bilatu beharko ditugu. Gehiago, ba, harremanak hobetzen lagundu dezake, bai, eta laguntzen du. Batzuek agian burura etorriko zaizkigu League of Legends komunitateak, nahiko toksikoak direla esaten dutela, bai, horrelakoak ere gertatu daitezke. Baina orokorrean talde lanean oinarritzen diren jokoetan, bai, harremanak hobetzeko balio dute. Eta nahiz eta ez jolastu taldean, edo jolas hori talde lanerako pentsatuta ez egotea bereziki, eta gurasoentzako, Fortniten adibidez. Ez da gauza bera jolastea banaka edo launaka. Zergatik? Banaka jolasten danean, banaka egiten duzu zuk nahi duzuna. Baina jolasten dutenean launaka, beste hiruak kontutan hartu behar dira eta, bai, ba, lagunekiko harreman hori hobetzeko modu bat izan daiteke eta horretarako erabiltzen dute nerabe askok. Eta honekin batera datorrena, taldean lan egiteko gaitasuna handitu egiten da. Zergatik? Ba, besteak kontuan izan behar ditugulako. Bai? Eta derrigorrezkoa da. Ez baditugu kontuan hartzen, gertatuko dena da ez duela elkarrekin edo talde jolasetan parte hartu ahal izango. Bakarrik jolastu beharko dut. Eta azkenengo bat, nahiz eta guraso askok esan, nola izan daiteke posible? Ba bai, hizkuntzak edo hizkuntzen ikasketan lagundu egiten du jolasteak. Itziarrek azaldu bezala, lokalizazioak ez dira guztiz egiten, asko eta asko ingelesez mantentzen dira, edo bere hizkuntza originalen, ingelesa, frantsesa, dana dalakoa, edo gaztelera. Bai? Beraz, jolasten dugunean, jolas batetan euskaratuta ez dagoena, edo espainiaratuta ez dagoena, zer gertatuko da? Beste hizkuntza horretan jolastu beharko dugula. Eta hizkuntza hori menperatzen lagunduko digu lokalizatuta ez egoteak. Claro, euskararen ikuspuntutik, ba hori ez da bat ere ona, baina bai hizkuntzen ikasketen ikuspuntutik. Eta beste gauza bat, jolasten dugunean, talde jolasetan edo beste batzuen kontra jolasten dugunean, beste horiek mundu zabalean egongo dira. Eta gehienetan, edo askotan, ingelesa izaten da jokalarien arteko hizkuntza. Beraz, hizkuntza nahiz eta bakarrik ingelesa izan edo kasu gehienetan ingelesa izan ikasten duguna, behintzat balio du. Eta nik hau etxean ikusi dut, Fortniten seme nagusiak jolastu izan du batzutan, beste batzuekin, eta erabili duten hizkuntza izan da ingelesa. Bai, besteak, inkluso kasu batzutan izan zan Txileko beste ume bat, eta biek elkarrekin ingelesez hitz egin zuten. Nahiz eta semeak ingelesarena, ba, holan holan daraman. Bueno, zer daukate ikusi ditugun onura guzti hauek? Ba, beitu, hauek dira bizitzarako 10 trebetasunak. 10 trebetasun hauek osasunaren mundu erakundeak 1993an aurkeztu zituen eta bakoitzaren bizitzarako trebetasunak, bai, beharrezkoak izango lirateken trebetasunak dira. Ikusten duzue ze harremana duten 10 trebetasun hauek eta ikerketan ikusitako onurak, bai? Autoezagutza, emozioak eta sentimenduak maneiatzea, tentsio eta estresa, maneiatzea, komunikazio asertiboa, enpatia, pertsonen arteko harremanak, gatazka konpontzea, erabakiak hartzea, pentsamendu sortzailea eta pentsaera kritikoak dira 10 trebetasun hauek, eta hauek garatu daitezke bideojokoen bidez. Bueno, eta familian jolastea. Familian jolasteak zer dakar on? Ba, bueno, ba hor ditugu gutxi hauek, ez, eta nahiko direla, kontutan izan da, komunikazioaren garrantzia. Ba, jolasten dugunean erlaxatu egiten gara, edo behintzat jolastea, bera, horretarako pentsatuta dago. Ondo pasatzea, erlaxatzea, atsedentsua hartzea, beste egunerokotasunetatik atsedentsua hartzea. Eta momentu hauetan komunikazioa hobea izaten da. Errazagoa egiten dugu komunikatzea momentu hauetan. Beraz, elkarrekin egiten baldin badugu etxean, momentu oso interesantea izan daiteke, ba, lasaitasunez gure gauzei buruz hitz egiteko. Dibertitzeko jolastea ikastea. Hau da, gaur egun oso zabaldua dago jolastea irabazteko izan behar dela. Nahiz eta bakarrik jolasean irabaztea. Hau da, lorpenak izan behar dira jolasean egin behar dinak. Lortu behar dut hau, beste hau, egin behar ditut misioak, bai? Baina, erlaxatu ezkero eta dibertitzera, hau da, aitarekin, amarekin, seme-alabarekin jolasten dugunean, dibertitzeko egiten baldin badugu besterik gabe besteari erakusteko zelan jolasten dan, bai? Ba, beste modu batetan ikusiko dugu jolas hori, bai? Eta, ba, hori, bere pertsona ezagunekin jolasten dugunean, ba, errazago izaten da dibertitzera joatea, eta ez hainbeste irabaztera. Eta hemen bai kontuan izan nahiko nuke ez dela pertsona ezagun hauek ez dira normalean taldea osatzen dugun pertsona horiek, lagun horiek, bai? Horiekin konpetitzera goaz. Euren artean, edo gure artean agian ondo pasatzen dugu momentu horretan, baina ez zentzu horretan, bai? Konpetibitate hori sanoa izan daiteke, eta sanoa dala deritzot nik ere, baina etxean gertatzen dugu denean, hau da, etxekoekin egiten dugunean, beste modu batean jolasten dugu. Dibertitzea elkarbanatzea da, ezta? Jolaserako lagunak sortzen ditugu, bai, kanpotarrak batzutan, baina etxekoak hartzen baldin baditugu jolasetan, ba, aukera zoragarria izan daiteke konfidantza eta konplizitatea sortzeko. Azken finean, jolasak onurak ekartzen ditu gure burmuinean, eta onura horiek, ba, beste modu batean garatu, ezta? Konplizitatea eta konfidantza sortuta gurasoekin eta seme-alabekin. Baita ere, elkar ezagutzeko erabil dezakegu, ze gusto dugun, bai? Ez bakarrik jokoaren inguruko gustuak, baizik eta ez dakit inoiz jolastu duen gurasoren batek bere seme-alabekin. Nik duela orain, ari dan Gamerantzean, Rocket League txapelketan, aurreko egunean lau partida jolastu nituen, nerabe batzuekin, 15 eta 16 urteko nerabeak. Flipatu egin nuen zelan jolasten zuten, ez bakarrik teknikoki, baizik eta jolasten zuten bitartean denetarik hitz egiten dute. Ez dira isiltzen, ez dira isiltzen bere bizitzako gauza kontatzen. Bai? Eta zergatik, hasieran esan duena, erlaxatuta daude, dibertitzera joaten dira, batez ere nirekin oso txarra naizela, bai? Orduan, ikusten zitzaien erlaxatuta zeudela. Eta euren artean hitz egiten zutena zan, bari, normaltasun osoz. Beraz, hori etxera ekartzen baldin badugu, imaginatu zelako gauzei buruz hitz egin daitekeen jolas baten aurrean. Eta beti esaten dana, ez da? Familia artean gertatu beharreko gauzatxo bat dala momentu positiboak, bai? Denbora positiboa, onura, denbora hori onurarako lortzea etxerako. Eta hau jolasen bidez, batez ere azkenengo hilabetetan etxean geratu behar izan garela hainbeste, bai nabaritu dugu gurasoek, helduek ez dutela aukera hori hartu etxean jolasteko. Bai? Berdin dit, bueno, ni saiatu naiz adibidez mahai jokoetan, ezta? Izan ditut aukera batzuk mahai jokoetan jolasteko, seme-alabek onartu egin didate noizbehinka mahai baten jolastea, baina beste batzuetan ere eskatu egin didate, aita jolastu FIFA, aita jolastu Fortnite, aita jolastu Rocket League, ezta? Bueno, ba, momentu horiek ere, nahiz eta txarra izan, dibertitu zaitez, divertitzera joan, bai? Seme-alabekin egotea momentu horietan oso garrantzitsua da. Eta baita ere neurrizko denbora eskaintzea sustatzea. Hau da, badakigu nerabezaroan eta gaztaroan jolastearena izan behar dela, ez dela bakarrik baizik eta izan behar dela bizitzako alde oso garrantzitsu bat. Hori, heldutasunera llegatzen garenean galdu egiten dugu, bai, bizitzaren presioak, ba, gainean jartzen dizkigulako beste ekintza batzuk, bai, eta onartu egiten ditugu. Eta azkenean jolastearena pasatu egiten zaigu. Orduan hor, ba, bueno, erdibide bat, ezta? Hau da, zenbat jolastu nahi duten gazteek eta nerabeek, eta zenbat jolastu ahal dugun gurasook, helduok. Tartetxo hori bilatzea, bai? Eta esatea, ba, bueno, ba, jolastuko dugu elkarrekin, eta hori izango da gaur zure jolas denbora, nirekin jolastea, ez dakit. Ordu erdi, 3 ordu laurden, egunaren arabera, jokoaren arabera, batzutan ordu erdi ez du ezertarako ematen, beste batzutan ordu izango da mogollon. Ba, bueno, jolasaren arabera, ezta? Eta balio du ikusteko batzutan ez dela zenbat denbora jolasten dan, baizik eta zelan jolasten dan denbora horretan. Eta bukatzeko, familiarteko loturak estutzen dituela. Zergatik? Ba, bueno, jakintzak partekatzeko aukera. Jakintzak partekatzeko aukera ez bakarrik joko zehatz horren inguruan, baizik eta adibidez teknologian. Bai, gaur egun sare sozialak mugikorrak erabiltzen ditugu, ba, saiatu ahal gara momentu hori, ba, adibidez, pribatutasuna eta zibersegurtasuna lantzeko, ba, sare sozialetan, bai jokoetan, zer dakigun, zer dakiten konpartitzeko. Hau da, guzti honek ekartzen duena da familiarteko loturak estutzen dituela. Bai? Beraz, ikusten dugunez, familian jolastea, eta ez bakarrik mahai jokoetan baizik eta baita jolasak edo e-sports deitzen diren guzti hauetan, ba, onurak dakartza guztiontzako. Eskerrik asko, Igor. Gauza oso interesgarriak esan dituzu. Hemen gaudenen artean, galderatxoren bat daukagu Igorrentzat? Ez badituzte lasai nik ditudalako. Gainera, nik prestatuta nituen galderak, arriskuei buruz ziren, bai. Baina onurei buruz aritu zarenez, eta nik uste dut hobeagoa izango dela, modu baikor batean hitz egitea, ezta? Eta plazaratu nahi dizudan lehenengo galdera honakoa da. Zein bideojoko gomendatuko zenuke familian jolasteko? Nik bat buruan daukat. Eta familian jolasteko bideojoko idealaren ezaugarriak. Beitu, bideojokoen, zein bideojoko ezin dizut erantzun. Ez ditudalako ezagutzen. Nik jolasten ditut batzu, baina ez ditut bideojokoak ezagutzen. Adibidez, Nebukai egongo balitz hemen, ba, ere galdetuta ziur erantzuten duela. Eta zein bideojoko edo ze ezaugarri, egia esan da, bideojokoen ezaugarriak ez dira hain garrantzitsuak. Behar dena izan da, bai alde batetik, hau da, gazteen partetik eta bai gurasoen edo helduen partetik jolastea nahi izatea. Azken finean, claro, a ber, ez dut esango, CSGO bat edo horrelako zerbait jolastea familian, pues, ba ez, ez dut ikusten. Bai? Ez dut ikusten batez ere, suposatzen dalako joku hori dala nagusientzako. Beraz, familia jokoa ezin da izan. Baina, Fortnite batetan, bai, zergatik ez? Baina ikusita zertara goazen Fortnite horretara. Bai? Hau da, laguntza emotera, taldean jolastera, nahiz eta hiltzeko joko bat izan, bai? Eta irabaztea da helburu horretan, hau da, ni bakarrik geratzea eta beste guztiak hiltzea. Jakinda joko bat dala eta gaztea baldin badan, adin batetik gorakoa, behintzat, bai? 10, 12 urtetik goratik, baldin bada, oso ondo ulertzen dute hori joko bat dala, hori ez dela errealitatea. Beraz, Fortniten jolastea, zergatik ez? Bai, nik jolastu izan dut, bai? Nik oraindik daukat hortik epic kontu hori, seme-alabekin jolasteko. Egia esan da, ez da ze ezaugarri dituen jolasak, baizik eta zelan erabiltzen dugun jolasteko momentu hori. Orduan, zentzu horretan edozein jolas balio du, baldin eta kontutan izan da hori, gerra joko maravilloso eta super errealak diren horiek kenduta, beste guztiak ia edozein. Niri burura etorri zaidan jokoa, ez dakit ezagutzen duzun, Untitled Goose Game. Ez, ez. Zera, antzarra edo ate bat zara eta, Bai. eta beno, joan behar zara puzzle txikiak egiten. Eta egia esan familian jokatzeko uste dut nahiko polita, divertigarria dela. Claro, baina zer nolako puzzleak dira? Oso errezak? Erdizka, nik uste dut, nik jolastu nuenean behintzat, pixkat burua hautsi behar izan nuen. Vale, ez da oso zaila eta ez da oso erreza. Claro, ze kontutan izan behar dugu, nerabezaroan holako jokoak oso geldiak baldin badira, ez dutela jolastu nahi izango. Bai, oso geldiak baldin badira. Ez badaukate nolabaiteko erakargarritasun hori nerabeentzako, bai? Eta nerabeak mugiduak dira. Hori ezin diegu kendu nerabezaroan gertatzen den zerbait da, mugitzearena. Beraz, jokoa izan behar da zentzu batean mugidua, bai? Esaten duzun hori horretan, zailtasun maila bat baldin badago, jolastu nahi izango dute. Oso erraza baldin bada da, jolastuko dute 5 minutu. Zergatik? Oso erraza baldin bada, beste Ez da oso erraza. Bai. Orduan izan daiteke erakargarria eurentzako. Gero, zuek egiten dituzuen, zera, tailerretan edo egin dituzuen ikerketan, adibidez kasu honetan, desberdintasunak ikusten dituzue, bai, telefono mugikor edo tabletetan, jokatzen diren bideojokoak eta gero kontsoletan edo ordenagailu batean jokatzen direnen artean? Ezberdintasunak ze zentzutan? Adibidez, kontsumoari dagokionez, jokatzen ematen den denbora... Hor, izaten dira ezberdinak. Normalan, mugikorrean jolasteko asko eta asko eta asko, ez, denetari dago, ezta? Baina asko, asko eta asko prestatuta daude, denbora txikitan jolasteko. Hau da, ematen duzun denbora, baldin bada 15 minutuko metro bidai bat, horretan jolastu ahal izateko. Eta aldiz, kontsoletarako dira, edo ordenagailuetarako, izaten dira luzaroan jolastekoak. Bai? Orduan, hor ezberdintasuna dago jolasten diren jokoetan berez, zelan, antolatzen diren, ba hori, telefonoetarako adibidez, Fortnite atera zan, telefonorako. Eta jolastu izan da, baina ez hainbeste. Bere erabilera oso txikia izan da mugikorretan. Aldiz, kontsoletan eta ordenagailuan oraindik jolasten da pilo bat. Brawl Stars adibidez, dala telefonoetarako prestatuta dagoen jolas bat, partidek irauten dute, sartzen zarenetik bukatzen duzuna partida arte, ez dakit, 5 minutu. Izan daiteke gehien ez jota ere, eta ez da pasatu P C-ra adibidez edo kontsoletara. Bai? Hor ere arazoa dago nork prestatzen duen jokoa eta zer lortu nahi duen joko horretatik. Ezberdintasuna, bai, gehiago erabiltzen dira, askoz gehiago erabiltzen dira mugikorretako jokoak, kontsola eta P C-etakoak. Zergatik? Ba, normalen kontsola eta PC horren ardura gurasoek hartzen dutelako, zentzu horretan hainbeste denbora daukazu, eta askotan kontsola edo PC hori egoten da saloian. Orduan, telebista erabili egin behar da, gurasoek, telebista erabiltzen dute batez ere, eta ez jolasteko. Orduan, hor ere arazoa egon daiteke. Baina, bai ikusi dugu, gero eta gehiago uzten zaiela jolasten edo telebista jolasteko erabiltzea. Orduan, gero eta gehiago ikusten dugu erabiltzen direla, edo denbora gehiago ematen dutela PC eta kontsoletan. Eta bukatzeko, errealitate areagotuako bideojokoak, adibidez Pokemon Go bezalakoak. Bai. Gomendatzen dituzu familian jolasteko? Bai. Erabat. Pokemon, a ber, Pokemon, a ber, niretzako Pokemon Go aspergarria zen, jolastu nuen, Jolastu nuen, eta jolastu nuen garaian ezin zen, osea, Pokemonak harrapatu, eta beste toki batera, Pokemon hori zan egin behar zena, aspergarria. Orain sartu dituzten hainbeste, aldaketa horiekin, egia da, eta atzo bertan Azkoitian komentatu zidaten, Azkoitian, sortu zala, eta suposatzen dut hau izango dala beste toki askotan gertatu dena, guraso, bueno, heldu eta nerabeen taldea. Bai? Behintzat bat ezagutu zuten, bertan, saioa zeuden, pertsonek kontatu zidaten, behintzat, talde bat egon zala, Azkoitian, Pokemonera jolasten zutela elkarrekin. Bai? Bai, bai, holako jokoak kalera ateratzea, gainera kalera ateratzea dela, osea, ezin duzu, bueno, ezin duzu. Jolastu daiteke etxetik, tranpa eginda, bai, baina... Bueno, azken aldian orain konfinamenduarekin baldintzak aldatu zituzten. Bai, horregatik diot, horregatik jendea jolasten bai. jarraitzeko, ez da. Baina kalera ateratzeko denez eta elkarrekin jolastea sustatzen duen jolas bat denez, ba bai, uste dut, gainera ez da, nahiz eta nolabaiteko indarkeria egon, bai? Ze azken finean, Pokemonak harrapatu egin behar dituzu, hau da, eta norbait harrapatzea hori indarkeria da. Eta gero Pokemonen arteko borrokak egon, ba bueno, argi dago hori fikzioa dela. Bai? Orduan, ba, bueno, ez dago hainbeste arazorik, eta bai, oso ideia interesgarria da. Horrelako gehiago egon beharko lirateke. Ondo, ba, uste dut Twitch eta YouTubetik ez ditugula galderak, momentua da galderatxoren bat botatzeko, ez? Ba, orduan, eskerrik asko Igor, Ba, zuei. eta hurrengora arte. Bale, mila esker. Ba, uste dut orain atsedenaldia egiteko tartea dela, eta gainera denboraz oso ondo gabiltza, egitaraua betetzen, beraz, hori, atsedenaldi bat hartuko dugu, eta 12:15 itzuliko gara Katalai Bideojocs, produkzio i praktika traduktora hitzaldiarekin, Laura Santamariaren esku. Eskerrik asko, gero arte. Kaixo berriro ere Jokotekniako hirugarren edizio honetara. Atsedenaldia amaitu da eta gure hitzaldiekin jarraituko dugu. Oraintxe bertan Laura Santamariaren txanda da. Urtero Euskal Herri kanpoko gonbidatu bat izaten dugu eta aurten Kataluniatik Laura Santamaria irakasle eta ikertzailea daukagu. Laura Santamaria ezin izan da Kataluniatik etorri eta bideo bidez egingo du bere aurkezpena. Gero, berriro ere, lehen egin dugun bezala, berarekin konektatuko gara pare bat galdera egiteko. Laura Santamaria ikus-entzunezko itzulpen irakaslea da, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan. Tradukzio i de interpretazio fakultateko irakaslea da eta Òmnium elkarteko bozeramailea. Associació d'Escriptors en Llengua Catalana eta European Association for Studies in Screen Translation elkarteko bozeramailea izandakoa da. Gaur, katalana eta bideojokoei buruz arituko da eta bideojokoen itzulpen ekoizpen eta praktikari buruz hitz egingo digu. Aurkezpena katalanez izango da euskarazko azpitituluekin. Beraz, goazen Laura Santamaria entzutera. Egun on eta eskerrik asko. Moltes gràcies a l'organització per haver-me convidat i al públic per escoltar aquesta presentació. Deixeu-me que miri de compartir pantalla amb vosaltres. Em sembla que ara ja ho veieu. Molt bé. Doncs, a veure, posarem el començament de tot, que era aquí al final. Molt bé. Doncs això, en aquesta presentació parlaré dels quatre temes que estan esmentats aquí en el títol. En primer lloc, del català, de l'ús del català. Després parlaré també de l'ús del català en els videojocs. Després veurem quin tipus de producció fan les empreses catalanes de videojocs i finalment faré uns apunts sobre pràctica traductora, que de fet és el tema que jo conec més bé. Molt bé. Doncs, en primer lloc parlarem de l'ús del català en un sentit més ampli i veurem que, de fet, les dades no són unes dades gaire bones. És a dir, només el 44,5% dels habitants de Catalunya pensen que parlen la mateixa llengua que a les Illes Balears i que al País Valencià. Ja veieu que això és una xifra molt baixa. I encara pot ser més baixa si ens fixem només en el que són els catalanoparlants habituals, la gent que utilitza el català de manera quotidiana. Pel que fa més dades sobre l'ús del català, un 31,5% de la població adulta té el català com a llengua inicial. Això significa que tenen el català, és a dir, és la llengua que aprenen a casa. I un 52,7% té l'espanyol. Ja veieu que hi ha una diferència considerable. Per una altra banda, a l'Alt Pirineu és la zona on hi ha més catalanoparlants, si em permeteu que ho digui d'aquesta manera, però la xifra no és gaire alta, perquè no arriba ni a 3 de cada 4 persones que viuen a l'Alt Pirineu. Una zona on la població està molt envellida i, a més, una zona on està poc poblada, és a dir, que és una zona bastant especial. D'altra banda, hi ha un 23% de persones que no fan servir mai el català i si ho comparem amb el castellà, veurem que en castellà hi ha un 5,8% que no utilitzen mai l'espanyol. Aquí ens estem referint sobretot a les persones que fa poc que van arribar, que venen de països on es parla una altra llengua i que encara no han après a parlar ni català ni castellà. Un altre dels temes que us he promès que parlaríem és el tema del tipus de producció que fan les empreses catalanes. A quin tipus de productes audiovisuals fan. Segons l'Agència Catalana per la Competitivitat, Acció, en un informe del 2020 diu que Catalunya és el motor de l'ecosistema dels països, perdó, dels videojocs a l'estat espanyol i que representa un 53% de la facturació. Dit així, sembla que sigui una xifra molt alta, però caldrà que ens fixem en una miqueta exacta. Fixem amb més detall, podem veure que hi ha 160 empreses censades que es dediquen al videojoc i hi ha 63 estudis sense entitat legal, però que en aquest moment tenen un projecte en desenvolupament i que estan pendents de tenir una entitat legal. Pel que fa als llocs de treball, el 2018 hi havia 3.282 persones ocupades en l'àmbit del videojoc i la previsió és que el 2022 n'hi hagi 5.587. D'aquest grup, només un 6% té més de 45 anys i potser una dada molt rellevant és que el 44% té menys de 30 anys. I una altra dada, tampoc no gaire bona, és que només hi ha un 18% de dones que treballen en l'àmbit del videojoc. Per saber-ne una miqueta més i per tenir una idea més clara del tipus d'empreses catalanes i quina és la seva elaboració de productes, de produccions de videojocs, podem veure que el 83% va crear un producte amb propietat intel·lectual pròpia. Un 42% va crear productes per a tercers, per a altres. Un 25% va operar com a publishers o editors. El 15% de les empreses, perdó, el 15% de les empreses fan serious games i el 80% dels serious games estan dedicats a l'educació. I hi ha encara una miqueta més de dades per acabar de veure quins són els tipus de productes que creen. Podem veure que un 36% de les empreses es dediquen a fer productes per a telèfons mòbils, un 9% per a tauletes, un 32% per a televisions i consoles, un 21% es dediquen a productes d'ordinador i un 20% fan aplicacions. En aquest conjunt d'empreses catalanes que es dediquen al videojoc, caldria veure també quin tipus d'ajuts reben. Faré una visió general, però sí que m'agradaria que veiéssim que hi ha diversos àmbits pels quals poden rebre diners. Tenim, en primer lloc, el que anomenen aportacions reintegrables, que són ajuts econòmics en forma de cofinançament que permeten a l'empresa finançar-se per poder fer després un producte cultural, perquè fixeu-vos que són ajuts econòmics a les empreses que també poden rebre les empreses de videojocs, però no només les empreses de videojocs, sinó tot el sector de la propietat intel·lectual. Pel que fa als préstecs participatius, es tracta de facilitar, el que volen aquests ajuts és facilitar l'activitat i donar suport financer. Els projectes d'internacionalització, doncs bé, com ens podem imaginar, serveixen per contribuir a la comercialització de la producció d'aquestes empreses fora de l'àmbit nacional. Pel que fa als projectes d'inversió en actiu fix o circulant, són ajuts adreçats específicament al teixit cultural català. I, finalment, tenim els ajuts de la incorporació del català. No en tenim prou per això. Cal que mirem aquests ajuts que van dedicats exclusivament a l'ús del català per part de les empreses. Si ens hi fixem, reben un ajut bastant petit, perquè es tracta de 100.000 euros. I 100.000 euros dedicats, diguéssim, tant a videojocs com a productes tecnològics com també a navegadors. Hauríem de posar aquests 100.000 euros a dintre d'un panorama una mica més ampli per veure quant significa. Aquí veieu que hi ha un grup de subvencions que arriben fins al milió d'euros i que estan dedicades al doblatge i a la subtitulació al català. Pel que fa al doblatge, es tracta del doblatge posterior a l'escena, a l'estrena, de les pel·lícules. Per tant, ens estem referint bàsicament als cinemes Texas, que eren uns cinemes que estan a punt de tancar, perquè la pandèmia no els permet de mantenir-se per qüestions de lloguers de preus, de les sales, etcètera, etcètera, i que el que feien era que subtitulaven les pel·lícules de reestrena i, a més, les podies anar a veure a un preu molt barat, és a dir, com la meitat del que costaria una entrada en un cinema d'estrena. Amb la qual cosa, com que també van apostar pel que era productes europeus, hi havia un nombre, tenien un nombre molt alt d'espectadors. I això va significar que en el panorama del doblatge i de la subtitulació al català, pel que fa a les pel·lícules que podem anar a veure en català, va representar un increment del 400%. I, de fet, també tenien la intenció d'obrir sales a Girona. Veurem com queda tot plegat. I després, un altre conjunt de diners va destinat a la subtitulació en català de sèries. Aquí hem de pensar, bàsicament, en Filmin, que és una gran sort poder tenir una plataforma de vídeo a demanda que inclogui el català. I, finalment, si pensem quants diners es dediquen a subtitular i doblar pel·lícules d'estrena en les sales de cinema, veiem que és 1.800.000 euros. Llavors, una altra dada que també és important tenir és la que ens presenta aquesta diapositiva, perquè veiem que els ajuts que rep l'audiovisual no van gaire lluny, perquè només un 48% dels videojocs produïts a Catalunya, recordeu que Catalunya tenia el 50% de la producció, més o menys estatal, de videojocs, es troben en català. I si això ho comparem amb altres llengües, veiem que el 100% dels videojocs que es fan a Catalunya estan disponibles en anglès, el 84% en castellà, el 60% en alemany i en francès i el 52% en italià. Si aquestes xifres les posem en el conjunt de tot l'estat espanyol, veiem que només el 19% dels videojocs que es produeixen a Catalunya són accessibles en català. D'altres llengües d'Espanya hi ha el gallec, he trobat, un 2%, que ja veieu que són molt, molt minoritàries i la veritat és que em disculpo, però no he trobat dades respecte de l'eusquera. En tot aquest panorama, realment, si es pot jugar en català, és gràcies a Gaming. Gaming és una comunitat catalana que es defineix com una comunitat d'aficionats als videojocs que s'ha anat articulant al voltant d'aquesta pàgina web, gaming.cat, i que inclou no només jugadors, sinó també desenvolupadors que el que volen és que s'incrementi l'ús del català en els videojocs. Gaming té uns objectius molt definits, És a dir, impulsar la creació del contingut en català, animar i ajudar a altres a crear contingut traduït al català, formar equips de traductors, crear campanyes d'informació i difusió dels jocs de català, tant al Principat, tant a Catalunya, com a les Illes, com també al País Valencià. És a dir, que es puguin crear aquestes comunitats de jugadors de parla catalana. És a dir, que no tindríem pràcticament res si no tinguéssim gaming.cat i crec que són un grup de persones que cal tenir-les en compte quan es parla de català i de videojocs. Ara dedicaré unes diapositives a parlar de la traducció Perquè, de fet, la traducció és l'àmbit, no?, que jo estudio, que jo analitzo, amb el que jo faig recerca, i intentaré ajudar, no, al que és la traducció de videojocs a partir de la meva experiència prèvia. Llavors, aquestes són les propostes que jo faig que han de tenir els subtítols que es facin pels videojocs. És a dir, en primer lloc, s'ha de vigilar quants caràcters hi ha per línia. Els caràcters que hi ha d'haver per línia ha de ser una xifra finita. No hi pot haver un nombre infinit de caràcters. Hauria de ser, com a molt, 40 caràcters per línia. I això ja serien molts. L'altre és que el tipus de lletra s'hauria d'escollir la que fos més llegible, no? La de sans serif, no? I a més hauria de tenir una mida adequada per poder estar pendent del joc, però també estar pendent poder llegir amb tranquil·litat, és a dir, poder veure aquella escena que se'ns mostra i a més llegir. Un altre àmbit imprescindible és el ritme de lectura. Hem de pensar que no llegim, o sigui, que llegim més a poc a poc que no pas escoltem, perquè això significa que quan sentim algú que parla, podem entendre i podem processar més de pressa què diu que no pas si hem de llegir allò que aquella persona està dient. Per tant, hi ha un ritme de lectura que cal respectar. Un altre tema important és l'entrada i sortida dels subtítols, que ha de coincidir en el moment que estan parlant, que comencen a parlar els caràcters i acaben de parlar cadascun dels personatges. Això, diguéssim, és important i també hi ha altres elements que no em vull estendre més, però seria, per exemple, quan hi ha un canvi de pla. Què fem amb el canvi de pla i amb aquell personatge que està parlant en aquell moment? Hi ha unes directrius i aquestes directrius s'haurien de seguir, les s'haurien de respectar. I, finalment, és important també el lloc on estan situats els subtítols de la pantalla. Sabem que habitualment els trobem a la part inferior de la pantalla, però un dels requisits és que no tapin mai la boca del personatge o no tapin mai els ulls d'aquell personatge. Per tant, de vegades s'han de col·locar en llocs diferents de la pantalla, cal anar molt en compte. Un altre tema molt important és el concepte de localització i el concepte de transcreació. Fins a quin punt podem ser creatius quan traduïm videojocs? Fins on podem arribar? Aquestes serien les meves recomanacions també. Pel que fa als elements lingüístics, cal ser creatius, com dic, no? I que, perquè una de les coses que no volem fer és una traducció literal. Perquè això pugui passar, hem de saber sempre quin és el significat i quina és la funció de cada una de les opcions que presenta aquell software. Això vol dir que cal trobar el terme apropiat en la llengua d'arribada. Cal vigilar i trobar sempre el terme més adequat. Cal vigilar també amb la terminologia. S'ha de ser coherent. Posem, per exemple, que en un joc apareixen dues armes que s'assemblen molt a una destral. Cal buscar un nom per cadascuna, si és que en la llengua original aquelles dues destrals tenien dos noms diferents. I, a més, cal buscar un nom que estigui molt relacionat amb la imatge, que l'espectador quan ho vegi digui, clar, aquesta és aquesta destral i aquesta és aquesta altra destral. Cal tenir també un registre que sigui coherent amb tot allò que està passant. Els personatges parlen de maneres diferents i el narrador, per exemple, a les cinemàtiques, també s'expressen de manera diferent i també ho fan de manera diferent no només en segons en quin context de cadascun dels jocs, sinó en cadascun dels jocs. Un altre tema important és trobar la forma gramatical adequada. Per exemple, en català ja fa molts anys que es va decidir que quan és la persona que s'adreça a la màquina, que s'adreça a l'ordinador, per exemple, li parla de tu. I, en canvi, quan és la màquina que parla amb amb la persona, ho fa amb vosaltres o vos. Per tant, això seria un dels elements que també s'haurien de respectar. Una cosa curiosa, no, que passa amb els videojocs és que es creen mots nous, perquè, per exemple, aquest exemple, no, que tenim aquí. La presència de l'anglès és tan universal que el que podem fer és utilitzar, o de fet, és el que fan els jugadors, no?, quan parlen, fan servir un verb en anglès, com seria tame, que significa ensinistrar, domesticar, però després li afegeixen un sufix que correspon a la conjugació en català. Per tant, tenim solucions com aquesta, no? L'estic tamejant un dinosaure, un tiranosaure. Això ho he extret d'un treball de recerca que va fer aquesta persona que teniu aquí el nom, i si algú està interessat tenir més dades sobre aquesta qüestió, sobre aquests préstecs híbrids, doncs m'ho dieu i us passaré l'enllaç, us passaré aquest treball de recerca perquè refet és molt, molt interessant. Una altra de les característiques que passa amb la traducció de videojocs és que creem nous personatges. I aquí teniu un exemple que també el presenta aquesta autora que teniu aquí a la diapositiva, que explica com el personatge Miku, de Fatal Frame, al Japó era un adolescent que anava vestida de militar, de manera militar, i tenia una mirada molt dura. Aquest personatge, quan el van passar per vendre aquest programa a Occident, resulta que era més gran i anava vestida d'una manera més neutra i al mateix temps tenia una mirada més amable. Uns altres dels elements que també pateixen en el procés de traducció són els referents culturals. A Final Fantasy VIII hi ha un personatge que porta una esvàstica en un abric. Això, a l'Àsia Oriental, és un símbol de bona sort, perquè està emmarcat dins del budisme. En canvi, els occidentals és molt probable que no tinguem coneixement de l'esvàstica més enllà del nazisme. Per tant, ara ja... perdoneu perquè em falta una reflexió final sobre aquests dos aspectes. Aquí, en aquests dos aspectes, a mi el que m'agradaria és que ens preguntéssim si som els occidentals els que hem d'aprendre aquests elements culturals allunyats, com serien l'esvàstica i el budisme. És important que els videojocs es converteixin en una eina de transformació intercultural i podríem incidir? A mi em sembla que aquestes dues reflexions, o sigui, aquestes dues preguntes, que ens fem aquestes preguntes abans de començar a traduir un videojoc, jo crec que és important. I després ja presentaré finalment unes conclusions, però que són més aviat unes propostes, perquè a mi em sembla que els parlants d'aquestes llengües minoritzades tenim algunes obligacions. Ens resulta imprescindible denunciar la necessitat d'intervenir en l'ús del català. No ens podem quedar de braços plegats, cal anar més enllà de la immersió lingüística que ens ha ajudat a estendre el coneixement del català, posem per cas, però cal anar més enllà i cal arribar a millorar l'ús del català en tot l'àmbit dels països catalans i, evidentment, també en els videojocs. Ens cal intervenir en la presa de decisió sobre les subvencions. Hem vist que hi ha unes subvencions compartides, però que estan dedicades a l'ús del català en els videojocs. Però cal que anem una mica més enllà. Jo crec que hauríem de veure què més podem fer perquè les empreses que rebin diners per produir productes relacionats amb els videojocs en català rebin subvencions, o sigui, si reben una subvenció de qualsevol àmbit, encara que no sigui de l'àmbit lingüístic, també hauríem d'obligar-los a incloure el català. I després ens cal continuar traduint videojocs i ens cal millorar la qualitat de la traducció perquè puguem incloure nous traductors i nous jugadors i noves jugadores. A mi em sembla que el treball de fi de màster dels estudis dedicats a la traducció audiovisual podria ser una bona font per crear codis de bones pràctiques. I res més. Estaré molt contenta de respondre a qualsevol pregunta o qualsevol comentari que em vulgueu fer i si em voleu escriure us deixo també aquí la meva adreça. Moltes gràcies per escoltar-me i eskerrik asko. Beno, orain itxarongo dugu apurtxo bat ia Laura Santamaria konektatzen den eta galdera pare bat egiteko. Konexioa prest daukagu, baina oraindik ez da konektatu. Hemen dago. Bona tarda, Laura, com estàs? Tot bé? No te escuchamos, perdona. Bueno, gazteleraz egingo dugu berarekin. Teknikari Ara sí? Ara sí, ara sí. És que em sembla que tenia el micro tancat. Com estàs? Molt bé, i vosaltres també, ja he anat seguint la jornada. Hemos visto ya tu conferencia. Muchas gracias por tu aportación. Muy interesante todo y también has dado pie a la reflexión, ¿verdad? Y también nos hace preguntarnos cuál es nuestra situación en comparación con Cataluña. Voy a empezar preguntando a la sala a ver si hay alguna pregunta y si no voy a ser yo la que te va a plantear un par de cuestiones. Muy bien. ¿Algún interesado? No tenemos nada. Bueno, no te preocupes que yo ya he venido preparada. Has mencionado las ayudas, por ejemplo, me imagino que te referías a las de la Generalitat de Cataluña. Quiero preguntarte, ¿cómo ves el nivel de protección del sector de los videojuegos en Cataluña respecto a esas ayudas? Y, por ejemplo, y también en comparación con las que puede recibir, por ejemplo, la industria del cine. Sí, bueno, esto es lo que quería un poco explicaros, ¿no? Porque me da la sensación de que el dinero, ¿no?, que se invierte en videojuegos, luego cuando lo explican desde un punto de vista puramente económico, pero nunca lingüístico, ¿sí? Porque, claro, lingüístico tiene muy malas consecuencias, ¿no? Es decir, no se modifica demasiado, ¿eh? Ya digo que los de gaming.cat, ¿no?, son los que tenemos que tener en cuenta. Entonces, por eso yo hacía la propuesta de que cualquier ayuda que vaya dirigida a este sector, pues que también, ¿no?, llegue para que pueda estar por lo menos el catalán. Entonces, el otro tema es que fijaros que el dinero que se gasta, ¿no?, en doblaje y en subtitulación, en comparación con el que se gasta en videojuegos, es una diferencia enorme, ¿no? Incluso, fijaros que para ver una película estrenada en catalán gastamos 1.800.000 euros, pero en cambio solo tenemos 100.000 euros para videojuegos, donde tenemos mucho más jugadores, que tendríamos unas consecuencias mucho más claras hacia el catalán, ¿no? Pues veríamos un uso mucho más, elevaría el uso, y en cambio siguen siendo poquísimas las películas de estreno que podemos ver. En el medio de la pandemia todavía va a ser peor, pues un poco de juego, ¿no?, dentro de las propias instituciones para ver dónde meten el dinero según lo que está pasando en ese momento. Me quedo con lo que has dicho respecto al número de jugadores y jugadoras de videojuegos y de espectadores y espectadoras de cine. Me lo guardo y intentaré comparar los datos que tenemos del Observatorio de Cultura del Gobierno Vasco. Me consta que en Cataluña hay algunas empresas internacionales que tienen su sede. No sé si podrías hablarnos de ello y también de la responsabilidad que pueden tener al estar implantadas en Cataluña con respecto a los idiomas minorizados y a lo que es la sociedad, la lingüística catalana. Yo no he mirado más allá de los datos que os he dado, ¿eh? Pero me da la impresión, viendo, ¿no?, cómo van, o sea, cómo se reparte ese dinero, yo creo que sí que se está haciendo un esfuerzo en Barcelona, ¿no?, para atraer empresas de fuera para realizar, ¿no?, para que se implanten en Cataluña, pero no se les pide nada acerca del catalán. O sea, viendo los resultados, ¿eh? O sea, no he mirado exactamente los pliegues de las propuestas que tienen que mandar, etcétera, etcétera. Esto no lo he visto, pero por los resultados, esa es la impresión que me da a mí. Seguramente sería interesante ver eso también, sí. Entonces, para acabar, ¿cómo ves a Cataluña en el conjunto del Estado? ¿Cómo afecta eso al idioma catalán? ¿Y qué expectativas tienes para los próximos años respecto a esa situación? Bueno, yo diría que estamos haciendo mal el trabajo, ¿eh? O sea, o las instituciones están haciendo mal el trabajo, ¿no? Que es lo que quería decir con las primeras diapositivas y luego con la última, ¿no? Es decir, cuando hablamos de quién sabe o quién podría entender catalán y quién podría hablar catalán, tenemos unas cifras y vamos como regodeándonos en esas cifras, ¿no? Pero luego cuando llegamos al uso, vemos que el uso es absolutamente distinto, ¿no? Es decir, que en los patios de las escuelas se juega en español y no se juega en catalán, que los niños no saben exactamente para qué sirve esa lengua, ¿no? Que vehicular en casa a lo mejor, pero que saben que cuando salen de casa tienen que utilizar otra. O sea, yo creo que se está creando un imaginario que a veces es lo que contaban de Irlanda, ¿no? Que tenía mucha protección el irlandés en Irlanda, pero que a la hora de la utilización se veía como algo que quedaba en casa, ¿no? Que no se movía de ahí. Entonces, a mí ese es el miedo que me da si no empezamos a poner las cifras bien puestas encima de la mesa. Es decir, bien, ¿no? Pero que tengamos muchos hablantes, mejor, que la gente lo pueda entender, pero necesitamos modificar el uso y necesitamos hacerlo. Yo creo que los videojuegos serían un arma, diríamos, que serviría incluso para los catalanohablantes, ¿no? Los niños que juegan verían que esa lengua que utilizan en casa tiene un uso que va más allá, ¿no?, de la propia lengua familiar, ¿eh? A mí me da la impresión que jugarían un papel muy importante. Bueno, creo que coincidimos en esa necesidad también aquí en Euskal Herria. Moltes gràcies, que tot vagi bé, ens veiem aviat. Moltes gràcies per tot, eskerrik asko, i ha estat un plaer estar aquí amb vosaltres. Agur, ondo izan. Agur, agur. Beno, Laura Santamaria agurtu dugu eta Harrobia eta Digipeneko ikasleak gonbidatu nahi ditugu mahaira, beraz uste dut hemen aulki batzuk ekarri beharko ditugula. Eta goazen tokia hartzera. Eta, bai, lau, bai, nik niretzat. Bueno, a ber, ordua begiratuko dut. Eta uste dut pixkat berandu goazela, ezta? Bai. Beno, jokotekniari bukaera emateko Digipen Eskolako eta Harrobia ikastolako 4 ikasle ditugu hemen mahaian, mahai inguru honetan, eta, beno, hemen eserita ditugu, eta alfabetikoki beraien izenak Koldo Gorostidi Fernández, Iñaki Lerga Barrio, Ander Nájera Larrañaga, Mikel Sertutza Irazola, eta gure asmoa oraintxe bertan, ikasleekin hemen egotea eta ikuspuntu desberdin bat gehitzea izango da. Orain arte izan ditugu ikerlariak, profesionalak, baina ere interesatzen zaigu jakitean zer nolako itxaropenak dituzue bideojokoen garapenari, bai, bueno, garapena edo teknikoki edo artistikoki, bide horretan, zaudetenen iritzia. Tamalez, aurten ez dira neskak animatu etortzera, ez da? Zuen ikaskideak streaming bidez ikusten Ari badira emisio hau, mesedez, hurrengo urteetan animatu eta etorri Jokotekniara. Azken finen beti aberasgarria da, ba, genero desberdintasuna gai bezala gehitzea, eta bueno, ba, hurrengo urterako utzi behar dugu, hurrengo Jokotekniarako. Baina goazen hastera, mesedez. Hasteko, bueno, eskerrik asko hona etortzeagatik, lauroi, eta eskerrik asko Harrobia ikastola eta Digipen eskolari, berriro ere aurten ere gurekin, ba, lau ordezkari bidaltzeagatik. Gustatuko litzaiguke zuen buruak aurkeztea, ze harreman daukazue bideojokoekin, eta zeintzuk izan ziren, ba, ikasketa hauek egitera, ba, bultzatu zintuzten, arrazoiak, ezta? Beraz, nahi duzenean. Ba, ni bertan hasiko naiz. Apa, egunon, ni Ander Najera naiz, Digipeneko azkenengo urteko ikasle bat, eta, bueno, Digipenen, bi karrera dare, artistikoa eta programazio aldekoa. Bueno, Julenen, obrak ikusi eta gero, ba, uste dut ondo nebala programazio aldetik joatea, así que hortaz, harro nago. Eta, bueno, ni txikitatik beti izan dut, pues, gogo hori, ez, jokuak, ba, atzetik zela funtzionatzen daben, eta, bueno, beti be jolastu izan dut, bai Nintendoan, Wiixan, ordenagailuan, tion mobilian, gurasoen mobilian, eta hori, ezta. Eta kontuan hartuta, ba, etxean, bai aitxa eta bai ama informatikoak diela eta, ba, ni bastante claro neukan, ja D B H-tik, ba, ja bastante claro neukan, ba, informatikakin zerikusia zeukan zozer nik nebala egin. Gero ba, ja batxilergoan, hasi nintzenean, ba, irakasle batzuekin egon nintzen berbetan, egon nintzen ikusten, jo, ba, igual zozer badago, ez, informatika, bideojokuak, horren inguruan zozer, a ber, ba, zegoan, ez da, ba, bueno, ba, irakasle batekin berbetan, Jon Errastikin berbetan negoala, ba, komentatu zoztan, hau, Digipen zegoala, ez, ba, Bilbon aldian, lehen, ba, ontxe justo Zorrozaurren garen, baina, bueno, lehen Zierbenan zegoan. Eta, bueno, ba, bai ikusten, ba, bai Digipen, bai Kataluniako beste unibertsitate batzuk da, ba, azken batian, ba, erabaki neban, aurrera itxea eta Digipenekin, Digipenera, izen ematea. Punto on bat eman zoztana zan, claro, inglesez, osea, niri askotan asko gustatzen jat inglesa, egixa da, ba, noizbaitzen, ba, espresatzeko eta, ba, zailtasunak neuzkala, baina, claro, karrera bat, inglesez izan da, ba, asko bultzatu zoztan eta horrek be, ba, asko lagundu zoztan erabakixa hartzen. Baina, bueno, labur esan da, ba, txikitatik beti jolasteko, gogoa auki dut, etxean bi informatiko aukitzea, eta, bueno, familixan be beste batzuk, ba, horrek be asko bultzatu zoztan, eta hementxe nago, apirilean, aber, dana ondo doian, graduatzeko, eta, bos, lan mundura, ba, salto egiteko asmoakin. Apa, egunon, ni Mikel Sertutxa naiz, Anderren ikaskidea, klase berdinean gaude, Digipenen, laugarren kurtsoan, eta programazio aldean be bai. Nik txikitatik be bai, ba, asko jolastu izan omen dut, gehien bat, bideokonsola, telebista eta telebistara konektatzen dien kontsoletan, eta, ezen izan, 10 urteetan edo, bideolosen prentsa jarraitzen hasi nintzen arte, hasi nintzenean, kontatu nintzen, ba, bideolosen atzean, lan oso handia dagoela, ez? Eta, ba, industria oso erraldoia eta importantea. Eta, ba, jarraitzen hasi nintzenean, gehiago industria hau, ba, horrek bultzatu ziran, hor, programazioa eta bideojolasen arteko, buruzko zerbait ikastera. Horregatik, ba, ikusita, hemen ondoan, ni galdakoztarra naizenez, hemen Bilbo ondoan, ba, horrelako unibertsitate bat zeudela, ba, hartu nuen erabakia eta hau ikastea aukeratu nuen. Eta ba, Ander bezala espero dut hurrengo urtean ni bai graduatzea eta ba, lan mundura salto egitea. Bueno, aupa, egun on. Koldo Gorasti naz. Harrobiatik, bueno, Harrobiako ikastolatik nator. Urte honetan bigarren kurtsoa egiten gauz. Bueno, FP gradu batean. Nire sarrera hiru eta bideojokoen mundura zinema aldetik etorri zan. Ni beti gustatu egin zaizkit bueno, VFX edo efekto visual mundu hori ikastea, eta konturatu nintzenean gauza gehienak irudiarekin bateratuta zeudala, hori, bai, pues hori jarraitzea erabaki nun, eta nire pues, bide egokiena hori izango zela erabaki nun. Gero, ba, nire motivazioak hori bideojokoen arloan ondo dator pues, asko jakitea mundu horretan, osea, zaila, lehenengoz, zaila da mundu horretan sartzea eta asko jakitea ez zure kabuz, ze kontzeptu asko jakin behar dira, gero informazio gehiago aurkiteko. Orduan, ba, ikastola edo, bai, hezkuntza eremu batera joatea, ba, ondo dator, eta horregatik, ba, ikastea erabaki nun, eta, ba, hori. Bueno, ni Iñaki naiz, Nafarroakoa, Elizondokoa, eta beti txikitatik jakin nuen zerbait artistikoa ikasi nahi nuela eta arlo hortan lan egin nahi nuela, baina ez nekien oso ongi zer nahi nuen egin, Bellas Artes edo holako gauzak. Eta beti txikitatik gustatu izan zaizkit bideojokoak, nire lehenbiziko kontsola uste dut PlayStation 2 izan zela, gero Nintendo, Pokemon, Wii, Play 3 holako kontsolak, eta beti gustukoak izan ditut bideojokoak, eta horrela, handitzen nintzen neurrian, ikusi nuen artistikoa zen gauzoi juntatzen ahal nuela bideojokoekin eta bideojokoak nola egiten diren estudiatu eta horretaz lan egin. Eta horregatik erabaki nuen nik egin nahi nuena zela irudien munduan lan egin eta bideojokoen munduan lan egin. Eta hasiera batean saiatu nintzen Nafarroan ikastea, baino Nafarroan dagoen zentro bakarra Navarra da eta zoritxarrez pribatua da. Eta nola nire familiak ez du hainbertze pues, bertze zentro batzuk begiratu genituen, hemen Bilbon Harrobia eta Donostian bertze bat. Eta azkenean erabaki nuen nire gustukoena Harrobia zela. Eta horregatik etorri nintzen Bilbora ikastera. Eta hau ja nire bigarren urtea da Harrobian, eta nahiko gustura egon naiz. Ere, 2 urte hauetan ikasi dut agian gustukoena dutena ez dela parte artistiko hori, baizik eta gauz errealistagoak eta hard surfacea eta holako gauzak egitea, zeren ere adibidez, batxilerra egin nuenean, marrazketa teknikoa gustuko nuen eta hola gauz teknikoak modelatzea gustuko dut. Eta nire helburua da agian ez bideojokoen sektorean lan egitea, baina bai irude modeloak egiten eta industriaren sektorean lan egitea. Ba, eskerrik asko. Ikusten dudana, uste dut bi artista ditugula eta bi garatzaile. Orduan, hurrengo galderan, hau, aurre ikusten dut erantzun oso desberdinak izango direla. Nola ikusten duzue zuen etorkizuna, adibidez? Imajinatzen duzue zuen burua Euskal Herrian lan egiten, atzerrian, atzerriko enpresa batean, edo agian behar bada atzerriko enpresa batentzat hemendik lan egiten oraintxe bertan, ez da? Nola ikusten dituzue zuen hurrengo urteak? Ba egixa da, ni daukaten ideia da azken batian, ba, igual pixka kanpora jotia, ez? Ze hemen egixa da enpresak badaela, enpresa txikixa dare, baina nik nagona, oin bilatzen nagona, da, ba, enpresa handi batek aber zelan eitzen daben lan, ez? En plan, ni gustuko ditzudan joku handi horrek, pues, a ber, atzetik zela funtzionatzen daen. Egixa da, ez dut esaten ezetz, igual gero etorkizun baten, hemen bukatzen dut. O, esan duzuna oraintxe, igual hemendik lanian, baina atzerriko enpresa baterako, ez da? Baina daukaten ideia oraingoz, gainera, ba, justo karreria ingelesez eta izan da, ba asko bultzatzen dauz, eta lehen esan dutena, asko bultzatzen dauz, ba, pues zure taldekidiekin, ba, ingeles eta berba itxera, ez da? Orduan, ideia bat, lehenengo ideia daukatena, pues, eta ondo baldin badoia, pues, atzerrixan, edo, bai, atzerrixan batez be, ba, bilatzia, holako lanpostu bat, ba, nire gustuko arloan, pues, ondo emango, osea, ondo lan ingo dutela. Ba, bueno, nire kasuan nik ez dut nahi hemendik joan. Baina, hemen ez dago enpresa enpresa handirik. Eta enpresa handiek ematen digutena, estabilitate ekonomiko bat da. Oraintxe bertan, ba, hori da gehien bilatzen duana, ez? Diru, ez du nahi diru mordoa, baina bai aukin, soldata on bat nire kontura bizi ahal izateko. Horregatik, ba, ni gehien bat egon naizena pentsatzen da, Espainiako beste puntuetara joatea, Madrilera edo Bartzelonara gutxienez, eta bertan ez badut babesa aurkitzen, ba, gero atzerrira. Azkenean, hizkuntza beste, niri ingelesa ez zait oso ondo ematen. Eta orduan, ba, atzerrira joatea eta ingelesez bizi, ingelesez egunero egitea, ba, pixkat beldurra ematen dit. Baina egia da hemen bertan ez dagoela lan askorik eta enpresa gutxi txikiak daudela. Eta hori bada niri enpresa txiki baten, lan egiteak, kreatibitate eta askatasun gehiago ematen badizu ere, ez dizu, ba, lasaitasun ekonomiko bat ematen. Eta horregatik, ba, seguru aski hemendik kanpora joan behar izango naiz. Bueno, ba, gure atalean, osea, artistiko atalean, zorte apur bat gehiago daukagu. Julenek komentatu ditu lehen hainbat, enpresa, euskal mailan. Orduan, nire ustez hemen, pues futuro apur bat gehiago badagola, ikusten da. Atzerrira lan egite, osea, jotea lan egitera ez dute, osea, ez dut ate hori, itxiko, baina, hemen ere lan egin ahal dela uste dut. Badauz enpresa batzuk, egiten dutena da, lanak hartu enpresa handiagoetatik, adibidez, pues, animazioak egiteko edo, objektuak egiteko, bideojoko batzuetarako edo horrelako gauzak. Orduan, ba, hortik, joan ahal zara, edo, bestela ere badauz hainbat, virtual errealitate, enpresak, hor ere lan egiten dutenak. Hainbat, osea, arlo horietan, guztietan, 3Dko modelaketa eta artistiko atala erabiltzen denez, ba ondo. Bueno, nire helburua ez da hemendik joatea, hasiera batean, ze nik, familia eta lagunak anitz baloratzen ditut, eta niretzat gogorra izango zen adibidez Londresera joatea lan egitera. Orduan hasiera batean nire helburua da edo hemengo enpresa batean lan egitea, edo agian bertze lagun batzuekin enpresa bat sortzea eta saiatzea. Baina, bueno, beharrezkoa izango balitz, atzerrira joatea joango nintzen. Osea, ez nuke, osea, hasiera batean ez dut nahi, baina beharrezkoa baldin bada joan beharko nintzen. Iñakik oraintxe aipatu duenarekin harremana dauka esango dudana. Berez, Euskal Herriko bideojoko enpresei so egiten badiegu ikusten dugu txikiak direla, langile gutxi, behar bada proiektuen jarraikortasuna ez dela oso, ba, jarraikakoa. Baloratu duzue, berak badakigu baietz, zuen enpresa sortzea edo zuen kabuz proiektuak aurrera eramatea? A ber, egixe da, a ber, ondo egongo zan, niri be gustauko jaten enpresa bat, pues, handitzen ta ikustia eta batez be, ba, zuek sortu duzun zozer, pues, aurrera eramatia, baina justo oraingo egoeriakin eta, dirua bia da, eta, pues, igual diru asko, oraintxe bertan diru asko ez dago, ez. Baina bai, osea, ondo egongo zalaz, bai. Hori itxeko daukagun rekurtsoak, bastante limitauak diela, baitxa. Posible dala, oso zaila ikusten dut. Baina, bueno, horregatik esan dut, nere ustez, nere kasuan, onena izango zala, enpresa handi batera, jutea, Mikelek esan daben igual handako, ez? Ba, estabilidade, ekonomiko hori ematen dotzulako, eta nik uste dut, osea, nik esan dutena lehen, osea, bai, nahi dut ikusi, a ber, holako enpresa handi batek, pues, zela funtzionatzen daen, atzetik. Gero igual ez ja gustatzen, eta azkenian indie baten edo bukatzen dut, edo holako enpresa txiki batean bukatzen dut, posible da. Baina, bueno, hasiera batean, ba, bai gustatuko jaten, ba, holako enpresa handi baten hastia. Zure enpresa bat hastia, ontxe bertan, pues, egoera honekin, ba, pixka zaila ikusten dut. Eta egia da, pues, orain daren, pues, enpresa txiki asko eta, pues, indie asko, ba, zailtasunak edukiko dituztela, pues, aurrera irtetzeko. Eta, bueno, ez bakarrik bideojokoetan, ba, beste arlo askotan baitxa. Eta, bueno, ba, animoak eman eta a ber irten ahal gan danok egoera honetatik, ezta? Baina, bueno. Nik lehen esan duen bezala, ba, hori, ba, nire ametsa izango litzateke, ez? Enpresa bat sortzea eta nahi dugun, gutxi gora, nahi dugun jokoa egiteko aukera izatea. Gauza da, Digipen, unibertsitate garestia da. Merezi du, baina garestia da. Eta nire familiak ez dauka kristolako dirutza hura ordaintzeko. Orduan, ba, modu baten edo bestean, orain lan mundura salto egiterakoan, dirua aurreztu behar dut, orain, Digipen, bere, Digipen ordaintzeko dirua aurreztu behar dut. Kredituak eskatu dituguleko eta. Orduan, nire kasu pertsonalean ez da posibilitate bat. Igual etorkizunean hainbat urte pasatu ostean eta, ja sektorean, urteak lan egin ostean, orduan, baloratuko nuke igual horrelako enpresa bat montatzea eta, logikoa denez Euskal Herria bueltatzea. Baina oraintxe bertan COVID-a be bai, gauzak zailago egiten dituela kontuan hartuta ere, ba, ez da niretzako posibilitate bat. Bueno, zozer nahiko neban esatia baitxa, osea, Mikelek esan dabena, ba hori, gure ikasketak, ba, oso merkeak ez dira, ez? Eta justo, ba, gurasoak, neri adibidez, nere kasuan gurasoak, pues, eman zozten, pues, aukeria, ba, elegitzeko bat edo bestia, ez? Egia da, pues, beste aukeria merkeagoa zala, baina azken batean eman zozten aukeria ikuste zutelako posible, pues, proiektu hau, pues, proiektuan. Nere karreria eta, pues, ondo bukatuko zala, eta, pues, ondo irtengo zala, ez? Eta azken batean, pues, aukera hori eman zozten. Egia da, jo, ba, asko gustauko jaten, nitan inbertidu duten diru guzti hori, o, zati bat pixkanaka, pues, bueltatzen jutia. Eta nere ustez, pues, enpresa handi baten, gehiago lortu ahalko neban enpresa txiki baten, enpresa txiki baten baino, ez? Eta, bueno, hemendik eskerrak ematea gurasoei ba neri oportunidade hau ematearren, que, eta, bueno, apirilean ikusiko aber ze moduz bukatzen dan. Ba, justo nire kasuen, apur bat espeziala da, ze klasean daukagun talde lan multzoa, ondo daroa eta baditugu planak horrela jarraiteko. Orduan, posibilitate bat izan ahal da, eta, bueno, harrobia ez da, osea, hain garestia, orduan, arazo horiek kentzen ditugu, ez? Ere egia da ez daukazula prestigio hori, osea, Digipen da oso handia. Baina bai, osea, posibilitate bat izan liteke eta planteatuta dago, osea, izan daiteke ba, futuro baten gure enpresa ikustea. Eta nik lehen erran duten moduan, pues, <clears throat> ni lanera ateratzerakoan saiatuko naiz lanpostu bat aurkitzen, eta hala ezin badut egin, pues, agian egiten dut lan bertze sektore batean modu partzialean eta bertze, osea, bertze denboran saiatu enpresa bat montatzen edo holako gauzen bat egiten, baina bueno, ez du, osea, enpresa egitearen opzioa hor dago beti. Bueno, eta esan nahi nun, justo orain uste dut dela momentua gauza hauek egiteko, ze beti izango, osea, gazteak gara eta beti izango dituzu hor gurasoak laguntzeko edo arazorik ateratzen bada, orduan horregatik da gu animatu garela hori egitera. Osea, ez da, osea, dirua ez da airetik ateratzen. Horregatik da. Egia esan, ikasketa kredituenak Amerikako Estatu Batuetako egoerari, osea, egoera gogoratzen dit, eta hori ez dakit positibo edo <laughs> denik beraien mailan jartzea, baina tira. Goazen hizkuntzari buruz hitz egitera. Jadanik aipatu duzue nola Digipenen ingeleraz ikasten duzue, eta zuen artean ere lan egiterakoan ingelera erabiltzen duzuela. Bai, adibidez, zuen enpresa sortzerakoan edota atzerrira joaten bazarete, edo beste enpresa handiagoetara, zer uste duzue zuek egin dezakezuela euskara eta bideojokoak lotzeko zuen etorkizun hipotetiko horretan, ezta? Imaginatu zuen burua, ba, enpresa handi batean, edo zu, edo hemen sortutako enpresa batean. Bueno, lehenik eta behin, bueno, bai, karreria ingelesez da eta hori, baina egia da, ba, bueno, klasian eta, ba, segun zeinekin zaren, ba, igual erderaz, euskeraz, ba, pixkat danetek erabiltzeko, ez? Adibidez, ni Mikelekin, ba, askotan euskeraz hitz dut, ze bestela, ez bot eitzen Mikelekin euskeraz, pues, hemen Bilbon nago nian ikasten, ba, jende askokin ez dut eitzen euskeraz, pixukiekin aparte. Ze ingo neban atzerrira joten banitzan, euskara bultzatzeko? Ni ontxe joten banaiz, atzerrira lanera, pues, gauza <laughs> erabaki handixak ezingo nituen hartu seguruenik, izango nintzen, pues, un mandau, básicamente. Eta, baina ze ingo neban? Ba, bai emango neban ideiak, pues, a ber, pues, euskerara itzultzeko, edo, eske ez dakit, ez dut ikusten oportunidadeik, komentatziai aparte eta, ba, zela lortu euskera, bertan, jo, bueno, proiektu horretan, pues, nabarmentzeko, ezta? Ze hori izan duten bezala, ni joten banaiz ontxe enpresa handi batera, lehenik eta behin, pues, justo, pues, industria honetara salto egin dut, salto egin berri, ba, botere asko ez neban aukiko momentu hortan. Holako gauza bat. erabakitzeko, ezta? Gainera gero, ba, diru asko egongo da jokuan, ez dakiz ze. Baina, bueno, saiatuko nintzela komentatzen eta, ba bai, ezta? Baina, bueno, besterik, ez dakit egin ahalko neban. Anderrek ondo azaldu duen bezala, enpresa handi baten guk gure aukingo dugun postua kontuan hartuta ez dugu ezer esanik hizkuntzan. Baina egia da, CD Projekten, adibidez, batzutan, mensaje batzuei Twitterren bidez euskeraz erantzuten dietela bertokoei. Eta horrelako pauso txikiak ematean ni ustez oso garrantzitsua da, hizkuntzaren zabalkuntzarako. Bideojolasen sektorean euskera oso murriztua dago nire ustez, eta horretarako pauso txiki horiek ematea garrantzitsua da. Adibidez, Digipenen egite ditugun joku asko, geroz eta gehiago, saiatzen ari gara, euskerara itzultzen joku hauek. Eta bai, egia da ez direla joku, ez direla potentiak. Hori da. Baina gutxienez, horrek, espero dugu bultzatzea, bertoko, joku txiki eta indiak, hori egitera. Porque joku handienak, dirua badaukate ere, ez badute hemen merkatu bat ikusten, ez dute gastatuko dirurik. Be bai, nire kasuan gutxienez, denbora librean daukadanan askotan jokuak egite ditut. Eta joku horiek beti hiru hizkuntzatara itzultzea, erabakitzen dut. Beti euskera, ingelesa eta gaztelania. Beti. Orduan, hori da gauza bakarra egin ahal dezakedana nik uste dut. Bai, azken batean, gu enpresa batera joten baga, igual hori esan dutena, ez, botere asko ez daukagu, baina, bueno, gure artean, danon artean, lortu ahal dugu, ez? Adibidez, Twitterreko hori, komentatzen eta, igual holako gauzatxoak, igual joten dia ja konturatzen, jo, daukagu jugadore asko, euskaraz hitz dutena, igual ideia ona izango da, ezta? Baina, claro, euskera dago beste hizkuntza batzuk, baitxa, tamaina iguala dauzkena, eta, claro, zeba euskera eta zeba ez bestiak. Azken batean, nire ustez diru kontua da, eta hori, nik uste dut, diru kontua ez baldin bazan, hizkuntza danetan egongo zala dana, baina, claro, lana, dirua, dana batera dago, así que hori. Nire ustez danon artean, holako gauzak inda, ez? Gauza txikixekin, lortuko ginula, pixkanaka, euskera be, holako enpresa handitan eta, sartzen jutia. Baina, bueno. Kontuan hartu behar da be bai, enpresa askok ez dutela ez da gaztelaniara itzultzen joku batzuk. Orduan, ez da oso, ez dakit nola esan, ez da oso logikoa jota, horrelako enpresetari esatera orain benga itzultzera euskerara jokuak. Baina esan behar da errealistak eta, nire ustez badaude jokuak, adibidez, Super Mario eta horrelako jokuak ez daukate testu asko. Horiek ahalko lirateke errezago itzuli euskerara. Baina egia da be, hemengo institutuak eta adibidez, bai Harrobi, bai, Digipen, gure jokuak, nahiz eta ez izan, de última generación jokuak, euskeraz, baitxe ateratzen baditugu, igual bertako enpresa asko ez dutenak euskeraz itzultzen, ez dutela euskara itzultzen, igual be animatzen dira euskerara bultzatzea, ez? Ikusitxa, hemengo nivela, pixkanako gero ez da gehiago dagola, igual ikusten dabe, jo, igual ideia ona da, ez? Igual, jugadore batzuk, lortu ahal ditugu, euskara itzultzen baditugu. Bai, nire ustez enpresa txikien ikuspuntutik, behin sartzen zarenean hortan, diru laguntzak badauz, ez dute ezetz esango. Ze hori da mugitzen duen, gauza importantena. Orduan, Osea, horretan bukatzen da. Zu merkatu bat badaukazu, hori lantzeko egongo da, eta, osea, eta egingo da, eta merkatu hori zuretzat ez badu pena merezi, ba orduan ez da egingo. Orduan hor ikusten da diferentzia, ez? Talde txiki bat izatean, ba, baietz esango zenuke, baina enpresa handi batek ba ezetz. Eta, bueno, nik uste dut, adibidez, bueno, beraiek ez dakit, baino guk behinpin Harrobian, klaseko proiektuetan beti jokoak euskaraz egiten ditugu, eta gero nahi badugu bertze hizkuntzetara pasatzen ahal ditugu, baina berez euskaraz daude beti. Orduan, urteen zehar sortzen joan izan garen jokoak, denak euskaraz izan dira. Orduan hor, daukagu ja portfolio bat, nahiko handia euskaraz dagoena. Eta uste dut horrek ere indarra ematen ahal diola euskarari, bideojokoen industrian sartzeko. Osea, zeren ikusten da egiten ahal dela eta izaten ahal dela erderaz edo ingelesez egindako joko bat bezain ona. Bai, bai. A ber, azken batean, claro, Digipenen kasua, ba, Amerikar institutu bat da, kanpotar asko be egoten dira, pues, tare, pues, Azerbaijaneko bat, no sé qué, lo otro. Claro, azken batean, igual talde baten, igual euskaraz dakixen jendia ez dago. Gure kasuan, ba, justo berakin ontxe nago proiektuan, eta bakiogu euskaraz, eta seguramente, ba, euskerara, itzuliko gu, ezta? Baina azken batean, gure basia, herena euskera dan bezala, guria, amerikarra izan da, ba, ingelesa behintzat, badago. Egixa da azkenengo proiektutan, eta bai itzuli dugula bai euskerara eta bai gaztelerara. Así que hori, bai. Bueno, ez dakit hemen bilduta gaudenen artean galderaren bat daukazuen Maiarentzako, bestela nik azkeneko galdera bat daukat, badirudi ezetz, eta Twitch eta YouTubetik ez da ere. Onartu behar dut Gamerauntzieko antolatzaileen artean badagoela oraintxe bertan eztabaida sutsu bat aipatzen ari zaretenari buruz. Adibidez, ba, uste dut beste urte batzuetan ez dela, arlo ekonomikoa hainbeste landu mahai inguruetan, eta agian egoera eta koronavirusak eraginda zuen lehentasun bat edo zuentzat oso garrantzitsua bihurtu dela oraintxe bertan. Baina, beno, mahai ingurua ixteko, ba, galdera bat egin nahi dizuet. Zein uste duzue dela bidea Euskal Herrian bideojokoen sektorea indartzeko? Lehenik eta behin, bueno, lehen esan duguna, ez? Ba, gure partetik, ikasleen partetik, ba, egiten dugun proiektuak eta, ba, euskeraz be, argitaratzea. Diru laguntzak. Ontxe egoera dala eta, ba, igual pixka txarkixeago dago egoera hori, ezta? Baina gure partetik, enpresa txiki bat sortzea, ba, ontxe pixka gaizki ikusten dut, eta hori, ba, pena bat da, baina, bueno, ez dut ikusten oso posible. Baina, bueno, daren enpresak, behintzat, pues, egoera honetatik, pues, ateratzen laguntzen eta, pues, diru laguntza batzuekin, aurrera eramaten, eta, bueno, ikusi dugu, ez? Ba, badare instituto batzuk, bertan Euskal Herrixan, ba, maila asko, maila handixe dagola, eta problemia uste dut ez dala, ez dagola nivela, gauzia ez darela enpresa hola importanteik bertan, lan egiteko. Orduan, hemengo ikasle asko, gehienak, bueno, gure kasuan, pues kanpora botatzen dabe, ezta? Egoten bazan enpresa batzuk, hemen, pues, ze nolabait, ba, izena daukela, mundu honetan, ba, asko bultzatuko zan, eta, kasu hontan, enpresa handi bat, hemendik egoten bada, nik uste dut bai botako zutela, euskerara itzultzeko, aukera horretara. Nire ustez, badauz, oportunitatea, gutxi, baina eta gutxi eta txikiak, baina badauz, adibidez, Harrobiak, antolatu zuen, txarla bat, PS Talentsari buruz, PlayStation Talents da programa bat,. Bultzatzeko enpresa txikiak edo talde txikiak bideojoko mundura eta hori garatzeko, eta hemen sortutako enpresa txiki horiek ziur aski euskaraz ipiniko dituzte beraien jokuak, orduan horrelako mugimenduekin, horrelako, nola esan, zozketa edo gauza horiekin, hori egin ahal da, osea. Eta nik uste dut garrantzitsuena dela hemen bertako programatzaileak, artistak eta bar, kanpora joatea. Ez, hemengo jendeak hemen lan egiten badu eta ez bada atzerrira joaten, hemen Euskal Herrian egonen da ia, pertsona multzo bat, lan egiteko, eta gero horrek ere bultzatzen ahal du kanpotik jendea etortzera hunat lan egitera. Orduan uste dut garrantzitsuena dela hemen bertako jendia ez, kanpora ez joan behar ez izatea, claro, horretarako behar dira diru laguntzak eta holako gauzak, baino behar dena da, bertako jende gaztea, bueno, eta ez hain gaztea, lagundu, bertan lan egiteko. Osea, hortan ados nago, osea, nibela dagola, hori izango dena, ez? Nibela dagola, bai. Baina, claro, a ber zein hasten dan nolako enpresa handi bat sortzen, osea, badakit darela saiatzen eta, baina nik uste dut, osea, gure kasuan eta, ba, garela ikusten gehiago, enpresa handi baten, parte itxeko, parte izateko, ez dut ikusten oso, ez dut ikusten, egoera ona, ba, bertan gelditzeko. Egoten bazan, enpresa handi bat hemen, seguramente, askoz gehiago hobetuko zan egoeria eta onera ingo zeban, bai euskera eta bai bideojokoa, pues, Euskal Herrixan. Nire ustez, lortu behar dena Euskal Herrian da, diru laguntzekin, gehien bat diru laguntzekin, eta enpresa bat, agertzea eta lortze egitea joku bat, ezaguna izatea mundu mailan, gutxi gora behera. Adibidez, Espainiako beste puntu batzuetan, orain dela gitxi Gris nomadak, egindako jokuarekin, edo Tequila Works, Rain eta Gylt eta horrelako jokuekin, lortzen ari dena da, Espainia mailako industria mundura zabaltzea. Hori Euskal Herrian, enpresa batek lortuko balu, ez dela, ba, erreza, lortuko balu, gutxienez, lortuko genuke euskal industria, munduan, jendeak munduan kokatzea. Ez da bapes erreza, baina nik uste dut hori diru laguntzekin eta animatzen jendeari jokuak bertan egitea. Eta, claro, joku horiek euskaraz badaude. Azkenean, famatu egiten denez jokua, be bai euskera, askoz gehiago zabalduko litzateke ni ustez. Eta hori ni ustez bidea. Baina, esan dugun bezala, oraintxe bertan, pandemiarekin, etorriko diren krisi ekonomikoekin eta, ba, momentu txarrenean gauden ni ustez, honetarako. Zerbait gehitu nahi duzu? Bueno, esatea egia da momentu zaila dela, baina, ez dut uste horrek, atzera egin beharko, gaituela. Aurrera ekin eta hori. Nire ustez badauz, osea, txikiak eta gutxi, baina badauz laguntzak eta, horrelako inzentiboak, aurrera eramateko. Osea, egia da, ba, igual, ez duzula gehiegi irabaziko, baina egin ahal duzu. Eta horrekin gero, pues, handiago bihurtu. Bai. Eta ere, nik uste dut, adibidez hemen bertako enpresa txikiak, bai, juntatzen badira, edo holako gauzak egiten badira, azkenean gaten ahal garela sortzen gero eta enpresa handiago bat, denen artean. Claro, da pixket, Bai, osea, da zaila eta A ber, baina hoi da nik ikusten duten aukera bat Euskal Herria, pues, bideojokoen sektorean, handitzeko. Bai. Bueno, jakin dezazuela, Mikelek aipatu duena, boom bat behar dugula, ezta? Enpresa bat bat batean bideojoko potente bat argitaratzen. duena. Hori Jokotekniako 2018an aipatu zuen Chris Rolanek esanez, hori da behar duguna hemen bat-batekotasuna, hori da inpakto hori sortzeko. Jakin dezazuela Gamer Ontzi elkartea prest dagoela zuekin hitz egitera, zuen bideojokoei buruz idaztera, eta nahi badituzue zabaldu ere, publikoari, lagunduko dizuegu ahal dugun neurrian, noski, azkenean, ez badugu zuei buruz hitz egiten, ez zaituztegu ezagutzen eta zuen lanak berdin. Beraz, prest gaude nahi baduzue gure blogean zuen berri emateko nahi duzuena. Eta eskerrik asko hona etortzeagatik, eskerrik asko Harrobia ikastola eta Digipen eskolari, zuei ekartzeagatik. Eta beno, prest gaude bukaera emateko 2020ko Jokoteknia jardunaldi honi. Eskerrik asko bai etorri zaretenoi, bai hemen oraindik mahaian zaudetenoi eta hizlariei. Eskerrik asko etxetik jarraitu gaituzten pertsona orori eta etxean geratu diren hizlariei, behintzat <laughs> hala nola konpondu dugu, beraiekin, feedback pixkat izateko, ez da, bideo deia, bideo deiaren bidez. Espero dugu 2021garren urtean Jokotekniako laugarren edizioa ospatzea, baina oraingoa baino baldintza pixkat hobeagoetan, ez da? <laughs> Espero dugu. Eskerrik asko eta hurrengora arte guztioi.